hurrengo elkarrizketa Jurgi Cristobal Azkaraterekin izango da. Jurgi, Euskal Herriko Unibertsitateko Psikologia Fakultateko oinarrizko psikologia eta bereganapena saileko ikerlari eta irakaslea da. Eskerrak eman nahi dizkiegu Bioklab enpresari. Hau, Bioklogia podcasta da. Jurgi, guztiok gara apurbet antropologoak. Nolabait etnikale antropologo edo herri antropologo deritzot. Ni adibidez txikian intzinen gogoratzen dut amamarekin herrian ibiltzerakoan. 5 minuturo gelditu behar ginen, beste emakume batekin normalean hitz egiteko, amama gelditzen zen, eta batez ere amama entzulea zen, eta ni harrituta geratu nintzen, beti hainbeste nolabait elkarrizketa horietan aipatzen ziren beste pertsonen bizitzak, nolakoak ziren, beraien arazoak, beraien nolabait izaerak, eta horrelakoa gara, ez da? Nolabait antropologoak guztiak gara apurbet, ez da? Soziala gara eta nahi dugu eta interesa dugu besteen jokabidea ulertzean. Eta alderdi horretatik, antropologoak egiten duguna da beste gizakiak aztertut, ulertzeko nortzu garen, zerati jokatzen dugun erabaten tan edo bestean, eta nondik datorren gure izaera hori, zerkera manduen gu horrela izatera. Eta galdera horiek guztiok neurri batean edo bestean baditugu bai. Hor ikusi dezakegu baita ere, besteei buruz hitz egiten dugunean edo besteak aztertzen ditugunean, gizaki sozialak bezala onurako da gure osasunerako eta gure bizitzarako beharrezkoa, baina baita ere, izan daiteke kaltegarria zelan nola egiten dugu analizi hori edo epaiketa hori besteen bizitza kontatzerakoan edo aztertzerakoan, ez da? Gu milioika urte dara matzago, behar bada $80 milioi urte sozialak izaten, eta sozialki integratuak eramaten gaituen edo zer gauzak, onurak sortzen dizkigu, ez? Eta onura psikologikoak, ondo sentitzea. Hori hautespen naturalak estruktura neurobiologiko horien evoluzioa eraman du. Eta horrek eramaten gaitu hori bilatzera, ondo sentitzen garelako, ez? Bebai sortu ditzake, bestaldetik mina ere sortu dezake. Min horrek mantentzen gaitu sozialak izaten. Azken finean gure iraupena sozialitateari lotuta dago. Sozialitateak taldean bizitzeak evoluzionatu du horregatik eragin positiboa daukolako gure iraupenan eta gure ugalketan, ez? Hori asko egiten dugu, edo bizitza sozial hori neurri handi batean egiten dugu, hitz egiten eta zentzu horretan askotan horri biltzen, ez? Musika edo kotillo horretan. Eta hori positiboa da, izan daiteke hori erlazioak garatzen eta mantentzeko laguntzen digun heinean. Azten bagara lokatza botaten aldamenekoari, hori badakigu dolena edo beranduago bueltatuko zaigula hori, ez? Alderdi hori negatiboa litzateke. Zuk zure ikerketan eta aztertzen duzu gizakiak, zer nolakoak geren eta zergaitik, ez da? Arrazoi evolutiboak, ez da? Zein da evoluzioaren oinarria, hau da, evoluziarako zer da garrantzitsua? Evoluzioa, evoluzioa ez da entitate bat, ez prozesu bat litzateke. Eta evoluzioa nola ematen den, hau da, populazio baten, espezie baten aldaketa denporan, aldaketa horregongo litzatekeen prozesurik edo hori zuzenduko lukeen prozesu garrantzitsuana hautespen naturala izango litzateke. Eta azkenen hautesten dana edo tetxe egiten dana da
ugalketa arrakasta handitzen duena. Hau genetan lotuta dago, eta urrengo belaunaldietan egongo diren gen ezberdin horien frekuentziak eta ezaugarri lehen baino altuagoa gara, hori esan nahi du, lehen txikiago ginela eta urrengo belaunaldiak aldatu egin direla, ez? Zeintzuk ze ezaugarri transmituko liateken, azkenian eramaten zaituztena seme-alaba gehiago eukitera. Eta aurreko pausu bat izango litzateke iraupenari lotutakoa. Baina azken fenean ugalketa arrakasta da garrantzitsuena. Zeinak ditu ume gehiago, ezaugarri hori gehiago egongo da gero aurrerago. Zure geneak urrengo belaunaldira pasatzea, baina, azken aldi honetan nigo batzen dut biologia fakultatean nengonean, pasatu dira urteak ez, baina ez da inurrun, eta nolabaikor deusezten zen teoria lamarkista eta darwinista zen nagusia, ez da. Baina, azken aldi honetan, epigenetikarekin, nolabait lamarkismo hori ikusi egin dugu, bizitzaren zehar gertatzen diren gauzak, baita ere aldaketak sortzen dituztela gure genoman, eta baita ere urrengo belaunalditara pasatzen ditugun gen horietan, eta nolabait gure bizitzako gertakizunak prestatzen ditu urrengo belaunaldiak behar bada hobetzeko edo hobeto ingurumenari hobeto moldatzeko. Eta zentzua dauka, ez da? Baita hori izan ikusi dezakegu nolabait adaptazio evolutibo bat bezala, ez da? Bai. Eta epigenetika da, nuztot genetika munduan egongo zan nolateko esparru interesgarrien eta erikoa, ez? Bai, badauzkagu sortzen ari dira edo batzen ari dira evidentziatuk erakusten dituztena gure bizitzan ditugun bizikizunak gure genoman marka batzuk jartzen dituztena gainean, ez? Eta hauek afektatzen dutela, eraginako luketela gure genen erregulazioan eta azkenean gure fenotipoaren, gure izaeraren garapenean, eta horiek transmititu daitezkela. Ez dago evidentzia gehiegirik. Badago apur bat, modelo xagun modulekoin ikusi da, kasu batzutan, adibidez, pestiziden duten eragina emoten da transmititu daitekela hainbat belaunalditan, 3-4-5 belaunalditan, badaude ikerkuntza batzuk oso interesgarriak traumari lotutakoak, transmititu daitekela, gizakiotan badaude evidentzia batzuk erakusten dutenak intergenerazionalki transmititu daitezkela marka epigenetiko hauek. Hemen, ondo azaltzeko gaina zen, baina ez da guain argi transgenerazionalki. Belaunaldi ezberdinak egon daitezke. Hau da, zure amaren zabelan, aurraldinean zehar, edo zure amak zabelan zintuen bitartean bizikizun bat izan badu, horrek eukiko luke bere genoman, baina bebai zurean, zezu barruan zaude. Ikusi dana da, haurtzaroan sortutako esperientziak, adibidez hori ikusi zen Alemania, naziek Holanda inbaditu zutenean, horrek badutela pertsona batzutan sortu zituztela marka epigenetiko batzuk, zeintzuk euren fenotipoa izaera aldatu egin duen, ez? Adibidez, egon zan hor la gran amplura holandesa, edo ez da itzela izango litzateken euskeraz, eta garai horretan konzebituak izan ziren pertsonak, ontxe dute izan zuten metabolismo basuagoa. Eta ematen da hori transmititu dela euren seme-alabei, bai? Ze gertatzen da, emakume bat haurdun badu, pertsona orduen, ingurumen hori esponiduko litzatekena zen, ambaren genoma, seme-alabaren genoma, seme-alaba horiek barruan dituenak, zabelan dituenak, zelula horiek zelula germinalak egongo lirateke, orduen 3 belaunaldiko genomak daude. Esateko orduan, nolabait, egoera horrek eragin izan du
potentzialki 3 genoma ezberdinetan. Hitz egiten dugu ja transmisio transgenerazionalarena laugarren genoma belaunaldian oraindik ere efektu horiek ikusten badira. Ze laugarren belaunaldiko kasu horretan genoma etzen inoiz egongo etzuen inoiz biziko esperientzia hori, bai? Emoten da hortik bagoa zela. Ez dago ainargi, ez? Eta ontsen nik behar nuko saltatuko esateko Newtonek etzuen, Darwinek, ez? Etzuen inolako arrazorik eta dana lamarkista da, ez nuko hori izango. Bai, noski ez, azken batean hor, dirudienez, epigenetika arloan ikerketa asko egiten dabiltzate ikerlariak, gai interesgarria eta nolabait beroa. Eta baina aipatzeko zelula germinalak aipatu dituzu, beraz hor aurkeztuzun adibidean amaren zelulak aldaketa amaren zelulak daukan genoma aldaketa kimiko batzuk jasoko ditu, seme alabaren zelula baita ere, eta zelula germinalak, hau da esperma edo ovuloa, RNA den arabera, baita ere. Eta aldaketa kimiko horiek egiten dutena da nolabait genomaren kontrola edo genoma horien, gene horien erabiltzea ala ez, eraldatzen dute. Eta hori da, gero, urrengo belaunaldietan agertzen den, nolabait, metabolismoa aipatu duzu, izan daiteke prest daudela urrengo belaunaldiak, goze izan badute gurasoak, janaria, metabolismoa eraldatzeko, janari gutxiagorekin hobeto mantentzeko, luzeago bizitzeko eta barrezta. Bai, horrela da. Eta oso argitako ulertzen duguna da, garapenan eragina handia duela epigenetikak. Eta horregatik esaten da, gure haurtzaroak markatu egiten gaitula. Claro. Bueno, ez gendun horregatik esaten betik esan dugu, baina markatze hori ontxe ulertzen dugu marka epigenetikoen bitartez emango litzatekela. Eta adibidez ikusi da, haurtzaro estresanteak dituzten pertsona horiek marka epigenetiko berezko batzuk garatzen dituztela, eta hauek egiten dutena adibidez da estresarekiko reaktibitatea handiagoa izatea. Sensibleagoak dira estresari, hartzaile gehiago eta estres hormona gehiago sortuko lituzketelako, ez? Eta hori adaptatiboa da, ze ideia da, klaro, zu estresa jaso badozu leku haurtzaroan da egoera estresante batean, arriskuak zeuden egoera batean hasi zarela. Normalean gauzak estableak izaten, zera, egoera horretan jaio bazara, egoera horretan biziko zara heldu bezala. Orduan, adaptatiboa da hiperreaktiboa izatea. Eta nolabait zentzua deko, ni gogoratzen dut txikidanik ikastolan biologia eta evoluzioa lehen ikasterakoan, nirentzako lamarkismoa zentzu osoa zeukan, bizitza honetan gertatzen dena, nolabait urrengo belaunaldietan eragin bat. Hori jirafaren adibidea erabiltzen da, beti. Baina gero, helduago nizenean ja ikasketa jarraitzerakoan, ez esatziaten, ez darwinismoa. Eta, baina beti pentsatu egin dut, hori, darwinismoaren bidez, aurketa edo selekzio natural hori nolabait aukeratuko zirela halako mekanismo batzuk gure bizitzan zehar gertatzen diren gertakizunak eta ingurugunea hori eragin bat izateko urrengo belaunaldietan. Bai, tontxebe badauz evidentziatzuk erakusten dutenak epigenetikak garrantzia eduki dauela gizakion evoluzioan, ez? Adibidez, egon dia hainbat aldaketa gure morfologian eta gure arpegian adibidez, ez? Eta ikusten badugu gure kranioak nola aldatu diren evoluzioan zehar, ikusten dugu prognatismoak aldu egin dela, ez? Aurpegia aurreuzka eukitearen hori, ez?
genikun hori etzela bakarrik genetikoa, nolabait garapenari lotuta zegoela, ze ikusten badugu txinpanze bat, kume baten kranioa eta alderatzen dugu ume batenakin nahiko berdinak dira, baina heldu honak ez berdinak dira. Ze gertatu da gizakion evoluzioan? Ba, mantendu ditugula ezagorri infantil batzuk, neotenikoak, ez? Umeen arpegiak ditugu. Hori da gen ezberdinak genituelako txikitan eta helduaroan, ezberdinak dira. Gertatzen dana gen batzuk inhibituak mantendu direla, marka epigenetiko batzuk gizakiotan, eta beste primatetan, eta beste homininotan ez. Eta adibidez ontxe orain dela, lau urte edo 2 urte ikerkuntzat agertu zen, eta konparatu zituzten, Denisovanoen, Neandertalen, gizakien eta txinpanzen marka epigenetikoa eta ikusituzten asko arpegian zeudela eta regulatzen zutela arpegiaren garapena. Orduen nolabait barriro. Marka horiek, marka epigenetiko gizakion kasuan mantendu izan dute ume arpegi bat, neotenikoa. Eta honek azaldu dezake zergatik espezien artean egon daitezke genetikoki ezberdintasun oso txikiak, baina gero morfologikoki, fenotipoki handiak. Eta igual azaltzeko hau, pentsatu dezakegu genetika dela instrumentoa, piano bat, melodia, izango litzateke ja fenotipoa, ikusten ditugun, antzeman ditzegun ezaugarri horiek, baina melodia hortan eragina ez du bakarrik ze tekla dituzun, baizik eta noiz zein jotzen duzun, eta zein momentutan, eta zein darrarekin. Eta hor epigenetika dator, zer regulatuko du, zatea, tekla orain jo, orain ez. Eta horren bitartez, melodia guztiz ezberdinak sortu daitezke. Bai. Baita ere izan daiteke liburutegi bat bezala, ez da? Eta epigenetikak da zuk jasoko dituzu liburuak etzean, eta irakurriko duzu, daukazu munduko liburu guztiak, liburutegian, baina etxean jasoko dituzu batzuk. Astero edo egunero jasotzen duzu liburu bat, eta liburu hori irakurtzen duzu. Bakarrik jasotzen baldin badituzu gai batzuetako liburuak, nola baita horrela ikusi dezakegu baita ere, ala? Edo ez da konparazio. Ez da guztiz ondo lertu duten, ez? Analogia hori. Genoma deko informazio guztia, baina nola baiteko rezetak baita ere. Adibidez, sukaldean ibiltzeko liburuak errezetekin, ez da? Claro, nik irakurtzen badin baditut Tailandako sukaldaritza liburuak, hori sukaldatuko dut. Bai. Irakurtzen. Hori analogia hori jarraituta gorputzeko zelula guztiek liburu berdeak dituzte. Orduan pentsatu dezakegu izango balitz eraikin bat dana sukaldez beteta, pentsatezeko, sukalde guztietan, zelula guztietan, liburu berdinak daude, baina badaude liburu batzuk epigenetikoki itxita daudenak. Eta orduen bakarrik egongo ziren, etxe gela bakoitzan egongo lirateke bakarrik reseta gutxi batzuk eskuragarri. Eta zure sukaldean bakarrik tailandesa badago, zuk sukaldaitza tailandesa egingo. Zuk beste gelan, liburutegi horretako beste atal batzuk itxita egongo dira, eta orduen bakarrik egingo da, nahi baduzu, sukaldaitza euskaldu da, edo nahi duzuna, ez? Baina horrek egingo lukena da, hori, neurona bate, bakarrik irakurtzen ditu, neurona batek zer egiten duen, eta nola bilakatzen den lotutako informazioa, ez da? Eta itxita zabaldu egiten ditu informazioa, eskuragarri egiten du edo ez. Jurgi, zergaitik da garrantzitsua nolabait gure izaeraren oinarri evolutiboak zergaitik evolutiboiek aztertzea? Nik uste dut laguntzen digutelako ulertzen nortzuk garen. Horrek aplikazio asko eduki ditzake, baina bai uste dut gizaki egiten gaitula galdetza
nor naz, nundik nator eta nora noan. Eta zentzurretan funtsezkoa da, esatea nor naz eta nundik nator, horlatu sartuko litzateke antropologia biologikoa. Beste ikuspuntu batzukin be bateragarria da, ez da hau edo bestea izan behar, ez? Eta adibidez, haurtzaroa ulertzeko oso garrantzitsua da, beharrezkoa, ez? Ze gugoaren hori badu oinarri biologikoa, baina badu soziala, baina umeak ez da oso sozializatuta, ez? Eta umeen izaren inguruan mito asko dago. Eta mito horiek alde batera usteko beharrezkoa da ulertzea gizakiok biologikoki zer egiteko joera eta ze potentzial ditugun, ez? Adibidez, esaten da, umeek ez dut ikastea nahi. Baina, hori da, ez ulertzea zer dan homo sapiens bat, ze gizakiok ikasteko eginda gaude. Sekulako garuna daukagu, zertarako horretarako. Haurtzaro luzatuago badaukagu, zertarako gehiago ikasteko. Jakin handia daukagu. Ezaugarri guzti horiek evoluzionatu egin dute. Txori batetan, egoan lotutako egan egitari lotutako adaptazio guztiak moduan. Ez? Nik esaten dut, esatea umeatek ikastea ez duela nahi, eta esatea txoretek egan egitea ez duela nahi bezala. Esan nahi, desnaturalizatua dago. Eta ikusten badugu ume batek ikaste ez da nahi du, ez duela nahi, eta hori gertatzen da zoritxarrez, pentsatu behar, ezke ume hau deshumanizatu dugu neurri batean, desnaturalizatu egin dugu. Arazoa ez da umea, arazoa da inguruko guzti hori, eta kasu askotan hezkuntza modeluak, zenetan joera natural berezko hori guztiz inibitzea heltzen garen, ez? Baina bai, funtsezkoa da, alor askotan. Kuriositatea eta jakin-mina aipatu duzu. Bueno, nire kasuan gutxienez mantendu ditut bizitzan zehar, eta behar bada azken urteetan handituz doa. Ez da gelditu. Izugarrizko poza ematen dit, gauzak aztertzea, gauza berriak jakitea, eta txikidanik beti gurasoei batez ere aitari milaka galdera egiten izan naiz. Baina baita ere aipatu duzu, galtzen dugu jakin-mina, kuriositate hori adinarekin, hori izango da daukagun ingurugune, daukagun hezkuntza, daukagun bizimodua gaitik? Nik esango neken naturala dala. Badago horretako badau garai bat ezagutzeak garatzeko, eta nahi baduzu baliabideak orokorrean, eta ezagutza baliabide bat da, eta badago beste garai bat bizitzan horreik aplikatzeko. Lehena da haurtzaroa eta bestea helduaroa da. Orduan haurtzaroa urte daiteke eta gaztaroa nahi baduzu, ugalketarako beharrezkoak izango dituzun baliabide horiek garatzeko momentua. Beste anibal guztietan izango da badu alor kognitibo bat, baina bai fisikoa, tamaina bat garatzea, gaitasun batzuk, loi batetan izatzeko gaitasun guzti horiek. Behin lortu dituzula ja aplikatzea sartzen gara. Orduan naturala da egotea aldaketa bat, kurba bat horretan. Adaptatiboa da horretan. Gero, beste ezaugarrikin gertatzen da moduan, variabilitate bat egongo da. Eta egongo da batzuk, gaina, variabilitate horren oinarrituta lan egiten dukera hautespen naturalak, baina gero egongo dira batzuk, mantentu dutena denpora gehiagoz jakin-min hori, ez? Eta hor badago neurozientzialari bat, umekin lan egiten duena, Gopnik, eta honek esaten zuen, batzutan esan da, eske umeak zientzialari txikiak dira. Eta honek esaten du, ez, zientzialariak ume handiak dira. Zientzialariok izango ginateke haurtzaroaren bereizgarria den jakin-min hori mantendu dugun pertsonak, ez? Ume handiak izango ginateke neurri batean
zientzilariok. Ezaugarri neotoniko hori nahi baduzu mantendu dugu, beste batzu baino nahi baduzu gehiago, ez? Peter Pan komplexua mantendu. Neurri bat, alor horretan bai, hortzaroko ezaugarri bada, ez? Bai. Ba, ongi etorria. Ze azken batean uste dut jolastea. Posa ematen du? Jolastea, jakin mina, kuriositate hori guztia, bizitzan zehar mantentzea, gauza polita dela. Ni pentsatzen nuen behar bada gure hezkuntza eredua eta hezkuntza soziala eta eredu soziala eta nolabait bultzatzen gaitu hori praktikotasun hori ikasi dugunaren erabilpenarako eta nolabait ikasketan gelditu eta hasi produzitzen, ez da? Egon daiteke bai, ez? Baina, nik ustot egiten duena gaur egungo irakaskuntza sistemak dan berezko joera hau inibitu. Matxakatu egiten ditugu ikasleekin gaudenean, ikasleak pentsatzen dute dana azterketan. Dana azterketa, eramaten dugu horretara. Orduan, azkenean, edo zer gauza, ezagutza berri bilakatzen da mehatxu batetan, esaten diogu ikaslei, venga, beste gaiteoa sartuko dugu? Esan dute, hori desango da gehiago ikasi beharko dudala azterketarako, kasu askotan, ez? Orduan, gure berezko izaera horren aurkagoaz neurri batean. Eta bai, nik uste eztabaitu esan daitekela gaur egungo gure gizartean, mantentzen gaitula kontrako eragin eukiten ari dela. Helduaron ez ikesten jarraitu behar duzu. Gaur egun, ez? Formakuntza jarraia den pausten, eta jente askoren dako, eta naturalki dezatea izu, nahikoa da. Ezin egon beti ikastaro gartzen eta berrizten, ez? Bueno, hasi gara hitz egiten, apurtxo ben, gizakien gizaera, nortasuna, zer nolakoak geran, ez da? Alien espezie inteligente bat etortzen baldin bada gizakiak aztertzera, nolabait behar bada modu zientifiko baten edo bakarrik kuriositatea dela eta zer ikusiko, zer pentsatuko lukete gizaki buru, zer ikusiko dute, zelan ikusi dezakegu gizakiak modu objektibo alien batzuk bezala, eta zen izango litzateke beraien aterako dituzten ondorioak orokorrean, ze uste duzu? Pentsetan dut, behar bada euren aurreratzea honekiko aurreratzea izango zen apurat antropologia biologikotik duguna, ez? Hartuko lukete eta hasiko lirateke gizakiok distantzia perspektibatetatik kanpotarra izaterekin datoren perspektiba horretatik hasiko lirateke alderatzen. Eta jarriko lukete gizakiok eta beste guztiak maila berdinan, eta zer gauzetan gara ezberdina eta zer gauzetan gara bereziak, ez? Eta ustot banator, anabaria da gargi dago oso espezie berezia eta nabarbena garela, ez? Eta eukidugula selekulako erakina munduan eta ez beti ona, ez? Oso impacto hondikoa gara eta ustot harrituko liratekela gure transmisio kulturalako gaitasunarekin, ez? Hori sortu dugun informazio edo sozialki transmititutako informazio guzti horrekin kulturarekin horrek beste kategoria batean jartzen gaitula. Bestalde behi ustot ikusiko luketela da zentzu askotan beste primateak eta animaliak bezalakoak gerala, ez? Desira mailan desde luego, ez? Gizakiok oso ezberdinak gara gauzak egiteko eran, baina zer egiten dugun horretan nahiko berdina gara. Zentzu dira gure motivazioak, zentzu dira gure helburuak, eta oso oinarrizkoak direla zaizkit, eta gure historian zehar ez direnak aldatu. Sozialki integratuagoak egotea, hori bilatzen dugu, familiak sortzea, seme-alabak edukitea, jatea, gauzak bilatzea, ez?
eta hori nabarian jartzen du adibidez, gaur egun bizitza asko bideratuta dago sare sozialen bitartez eta APP-en bitartez, baina ikusten badugu zeintzu diren sare APP arrakastatzuenak ikusiko dugu betiko gauzak egiten laguntzen dizkiguten APP-ak direla. Amazon, zer da? Zer egiten duzu Amazon? Libeadek lortu, janaria, gauzak eros, hori ez da berria. Instagram, behar badagoen Facebook gutxiago, eta zer egiten dute? Jente harremanetan jarri, WhatsAppa, betik egin duguna. Gero ligatzeko APP-ak, zesan, Tinder eta zer, betikoa. Osea, betiko egiten jarraitzen dugu. Hori bai, oso era sofistikatuan. Hortan berizten gara. Era sofistikatua eta nolabait konexio aukera berriak agertzen dira, munduko edozein pertsonarekin harremanetan ibili zaitezke, baina baita ere deskonexio mota bat, zeren eta ez zaude aurrez, nik ikusten dut askotan WhatsAppean eta sare sozialetan aurrez ez egotea gauzak aldatzen ditu asko eta nolabait galtzen dira emozio batzuk, galtzen dira garrantzitsuak diren emozio edo harremanetan gertatzen diren gauza batzuk, nolabait gauzak lasaiago, polikiago eta hobeago lantzeko sozialki, ez da? Bai. Gure garunak eginda daude sozialak izateko, impultso horiek dugu, baina bai eginda dago harreman mota batzundako, eta harreman telematikoki eduki dezakegun harreman bat estimuluen mailan oso pobrea da. Eta ez ditu aurrez aurreko harreman batek emango dizkugun, ez dakit, input asko ez ditu eukiko. Eta input horiek aurrean eta degunen erlazio, ez dakit, sinkroniko bat, berazgarra dugunean, horrek eramaten du, hainbat mekanismo neurobiologikoen aktibazioera zeinak lotuta daude ongi esatea sortzearekin. Eta hori da simplifikazio oso handi bat. Pentsatu behar dugu gure garuna evoluzionatu dutela egoera batzundako. Eta ontxe, testu inguru hori oso ezberdina da. Torbe dator, zeratik dan garrantzitu antropologia biologikoa. Nik esaten dut, claro, gaur egun tigre gehiago dago zoologikotan edo aberatz batzun etxetan, oianan baino. Tigrea ulertzeko nun begiratu behar dugu. Ze tigre aztertu behar ditugu. Zoologikoetakoak, eta uste gauzak ikasi daitezkela ere, edo oianan hartzen diogo zentzua tigre izateari. Zer dan tigrea eta zer dan tigre batek ze behar dituen eta zer egin dezakeen. Marra horiek zergatik zertarako. Gizakiokin berdinak gertatzen da. Gure garuna ez dago testu honetan ez du evoluzionatu eta beraz ez dago honetarako berez egin ja testu inguru hauetarako. Eta gure ongizateari lotutako gauza asko falta ez eskigu testu inguru berri hauetan. Aipatu duzu tigrearen azterketa eta burura etorri zait niri dokumentalak beti gustatu zaizkite eta pilo ikusi ditut. Baita ere batzutan siesta botatzeko egokiak, baina harrituta geratu naiz edo nolabait azken denboraldian behar bada beste modu batetara nabiltza dokumentalak ikusten modu kritikoago batekin eta konturatu naiz zenbat
dokumentaletan zelan aztertzen dugu natura eta animaliak modu antropozentriko baten bidez. Beti aipatzen dute kompetizioa, aipatzen dute ematen dizkiete animaliei gizakien izaren gauzak ez, nolabait arrarua iruditzen zait, eta hor baita ere behar bada ikusi zakegu darwinismoa edo neodarwinismoa garatu dituen ideia batzuk azaltzeko hori, nolabait bakarrik indar gehiago daukadana egokia dela naturan, halako kompetitibitatea bultzatzeko, eta pentsaten dut, hau egokia izan da gure eredu ekonomikoan eta abar, baina nik gutxienez ez dut bizitza horrela ikusten gure lehoi batek zebra jan egingo du edo inu bat jan egingo du, baina lehoi bat zelulaz osatuta dago eta bere zelula guztiak elkar egiten duten lan beste hainbeste zelulekin. Beraz uste dut behar bada naturan elkar laguntzea, naturan sinbiosia nagusia dela. Eta behar bada ez ditugu, ez gabiltza ondo aurkezten ideia evolutiboak edo Darwin eta aurrerako beste zientzilari evolutiboen ikerketak nolabait era interesatu baten bidez aurkezten ditugula. Bai, nuzot badazela interes batzuk egon daitezkela, betik egongo dira edozin alorretan, ez? Behar bada ez da ondo ulertzen neodarwinismoa edo darwinismoak asaltzen du zergatik jokabide kompetitibo batzuk evoluzionatu ahal izan da bien, baina bai kooperatiboak. Ez badigorri jaramonik egiten, hori beste gauza bada, baina ez da gauza horretan bakarrik fokuratzen, ez? Soziobiologiak aztertu izan duena da, justo, zentzu izango zen gure jokabide kooperatibo eta hortan altruismoaren evoluzioa, ematen da altruismoa, jakina, eta ematen da kooperazioa, eta hori estrategia evolutiboa bada eta gure kasuan oso garrantzitsua. Eta zentzurretan azkenengo, 50 urtetan egon da nahiko bilakera handia, ez, biologian, ulertzeko jokabide hauek, bai, gizakio oso altruista gara, oso kooperatiboak, pentsatzen duguna baino gehiago, bakarrik beti gauza txarretan fijatzen gara. Guda ere altruista da, naiz eta ematen duen, nori izan daiteke gudan, claro, ez beste taldearekiko, baina taldean bertan, gudan seguran nik emango dira altruismo jokabidea hundienak, ez? Maila hundienak, hori nire lagunegatik nire bizitza ematea eta horrelako gauzak, ez? Baina evoluzioa, hau da, eta gero igual hau da, ikusten dugu jokabide altruistak espezie sozial gehienetan, badaude altruismo batzuk nahiko bereziak dira gizakietan, eta ez liateke emango behar bada beste espezie batzutan, baina bueno, horrei be azalpen evoluzioak eman zezki, badaude modelu batzuk hori azaltzeko. Aipatu duzu hori gizakiak zelakoak garen edo altruistak garela, baina baita ere nolabait egoistak edo berekoiak gara, hori gure naturan dauz gauza guztiak eta bizitzan zehar garatzen ditugu batzuk eta besteak edo gure natura, askotan aipatzen da, gizakiak berekoiak gara, horregaitik horrelakoak gera eta batzuk asko daukate, beste batzuk gutxi, horregaitik herrien artean edo pertsonen artean arazoak sortzen dira. Nolabait,
dauzkagun arazo asko horrela azaltzen ditugu. Baina horrelakoak gara, berekoiak gara, edo jaiotzen garenean gara purtzuet denetarik eta bizitzan zehar eta gure esperientzien bitartez hori garatzen ditugu izaera batzuk eta beste batzuk baino. Nik erantzuna esango nuke biak, ez, eta esaten dutenean gizakeko horrelakoa gara edo bestelakoa gara, hori ja simplifikazio bat eta abia puntu txarra da, ez da zuzena. Gizaki hau dakogu oso altruistak izateko potentziala eta oso berekoiak izateko potentziala, ez? Eta zentzu horretan adibidez, umeekin ikerkuntzak egin dira, eta ikusten da umeek berezko joera bat dutela jokabide altruisten kiko, ez? Eta ikusten da, neurozientzian egin dian hainbat ikerkuntza, ikusten da non altruista garen ematen dugunean, centros de recompensa eta aktibatzen dira, eta dopamina jariatzen da, eta plazerrari lotuta egongo litzatekela, ez? Umeek badute berezko joera izateko altruistak, adibidez badago ikerkuntza bat egin zuten Max Planeko hon izan zen Tomaselon taldeko kinebien eta jartzen zituzten umeak egoera beti berdina esan, ez? Basan ikertzailean nori jausten zitzaion gauza bat maitik eta eskatzen zuen eta nolabait umeak aztertu nahi zutena zen, ia umeak bere egiten zegoen hori utz egiten zuen eta laguntzen zion beste pertsonari bere lurrea jausitako gauza objektu hori jasotzen, ez? Eta talde bateri erakutsi zioten kooperatiboa bazen edo altruista, hau da, bere egiten ari zen hori usten bazuen eta laguntzen bazion ikerlariari sari bat ematengo ziotela. Eta nolate hori irakatzi zieten. Beste talde batei ikusi zuten interakzio ezberdinen bitartez, ematen zu altruista zenean besteak esaten, mi esker oso ondo. Eta zegoen hirugarren talde bat zein etzioten ezebez esaten. Ikusi zuten azan denporarekin saria jasoten zituzten umeek jokabide prosozial gutxiago zituztela. Hora, saritzeak gutxitu egiten zuela. Ez. Orduan, lekzioa zer da, nik uste tenemetan, gizakiok badugula horretako joera. Eta ikusten badugu zelako posa ematen digun askotan prosozialak izatea, konturatuko gara esaten, horretako joera dako. Eta segatik, azkenian hautespen naturalak, eraman duena da, gure sare sozialak, gure integrazioa, handitzen dituzten gauza horiek, plazerra ematera. Hori hautetzi du, ez? Eta horri esker, sare nolaeteko kapital soziala sortzen dugu, eta hori adaptatibo izango litzateke. Nola eraman dezakegun hori hezkuntzara? Laguntzea umei, kontatzen nolako plazerra ematen dieten erlazioa garatzea. Ze pos ikusi zaitu da, egon zarenenik honekin. Ikusi dut, erpari hau eman diozunean edo, asko postu zarela. Umea konturatzea esatea, hau niri honi plazerra ematen dut. Hau ez da, jo que se, bla, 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 psikologia merkea. Evidentzia asko dago horren alde. Orduan, pentsatu beharrean da, umea berekoia da, eta nik erakutze behar dut, ez, potentziala dauko oso altruista izateko. Eta horrek plazerra ematen dio. Lagundu umei konturatze horrela, eta guazen ikusten, testu inguruak sortzen, hori erresteko, ahalbidetzeko, bai? Eta ez horren beste, eta sari gutxiago emon. Hori izango litzateke motivazioen psikologian esaten dana, nolait, landu motivazio intrinsikoa eta gutxitu ekstrinsikoa. Konturatzea hau egiten dut, nik nahi dudalako, plazarra ematen dudalako, eta ze derra da lagunak ekitea, eta konturatzen honen bitartez, plazarra ematen dut, eta elgaratu egiten dutela lagun horiek, eta irabazi egiten dudala hau eginda. Irakurri dute honi buruz ikerketa bat nun aztertzen zuten ikasle taldeak eta adibidez STEAM, zientzia, teknologia, ingenieria, matematika, arte arlotan halako konpetizioak egiten zituztenean saria jasotzen zituzten taldeak gero aste batzuk eta gero aztertzen zuten beraien jakin mina
gai horri buruz jakimina, jeisten zen. Jeitxe egiten Eta zarik jaso ez zutenak, nolabait handitzen zen. Eta harrituta geratu nintzen, ni beti biok elkartean beti bultzatzen ditut proiektu kolaboratiboak, ez zait asko gustatzen konpetizioak eta bultzatzen, baina, bueno, kompetizio asko daude hezkuntzan, eta dirudienez laguntzen ditugu, galtzen dituztenak, kompetizioak galtzen dituztenak laguntzen ditugu irabazten dutenak baino gehiago, ez? Bueno, evidentzia askorik ez dago, baina hortik, dirudi hortik doa dala gauzak. Bueno, orduan, aipatu dituzu primateak eta baita aipatu dituzu beste gizaki espezie batzuk denisovanoak eta neandertalak. Orain bakarrik gu gaude. Orain dela ez da denporazko beste 4-5 ez da 6 espezie floreseko gizakiak eta Luzorensis, bai. Dirudienez, ari gabiltza espezie hominido edo, bueno, giza espezie ezberdinak aurkitzen. Hor, baitaren neandertalekin aipatzen da. Hor, zer gertatu egin da? Homo sapiens espezia inposatu dela, edo espezie horiekin azken batean elkartu gara eta beraiekin harreman sexualak eduki ondoren, nolabait integratu gara guztiak. Bueno, badakigu bigarrena gertatu dela, ze hor ikusten da gure genoman, hor ikusten da europarron genoman, 4 gutxi gara bera badala neandertala, gero gertatzen da hori Europan, gero Asian ja Denisovanoen eta Ozeanian ustot erdi bosta litzatekela, Afrikan ez, ze Afrikan ustot beharkitu zela egongo zena homininoren bat eta baina ez dute identifikatu zein izango litzateken badaudele gene batzuk. Hori emon da, bai. Gero bestea da, horrek bestu kentzen kompetiziorik egon estanik. Ikusi dezakezu Amerikan gertatu zena, biak gertatu da dela, kompetizioa eta bai gero nastea bi linea horiek. Baina nolabait gu nagusi irabazle, gutxienez gure genoma da nagusia, eta besteena da txikiagoa. Zer daukagu berezi Homo sapiens espeziea, halako arrakasta evolutiboa eta halako arrakasta batez ere beste espezien integrazio partzial hori edo eta nolabait beraien desagertzea. Zergaitik ez dira izan neandertalak nagusiak edo beste hominido espezie, beste gizaki espezie guik izan gara nolabait irabazleak. Jo, hemen hau erantzuteko ni baino beste gauzak berantzuteko ere, adituagoak dina dauden pertsonak badaz, ez? Baina, bueno, hor teoria ezberdinak daude. Niri deigarri egiten zaidana, eta askotan ignoratzen dena da, ja berez neandertalak, heldu zinerako europearrak, sapiensak, Europara, ja oso populazioak hainberan zegoela, eta oso gutxi zirela, eta oso isolatuak zeudela populazioiek. Claro, tortzen jatzuz, europearrak josuz barriro. Tortzen zaizkizu, afrikarrak, sapiensak, bata bestean inatzedik, eta bakarrik presio zenbakien joku bategatik, irabazli urtengo zara, ez? Gero, esaten da, sapiensak, sozialki integratuagoak zeudela. Badirudi neandertalak zentzu horretan behar bada nahiko bereziak zirela, eta nahiko ez dakit ditze izango litzateken individualistak, baina ez era negatibo batetan besta, ez? Ez zila engregarioak nahi baduzu. Talde txikiagoak ziren. Talde txikiagoak, baina eske izakio gara oso pina gara.
Ez? Eta horrek igual behar bada eman zion bai sapiensari abantaia bat. Sozialagoak dira eta gure gizarte sareak eta garatuagoak zeudela. Eta besteak apur bat isolatuagoak. Horrek bidezake eragina teknologian, baina nik ikusi ditan gauzak neandertalen teknologiarena da oso aurreratua zela. Bai, hori ikusten gabiltza, ez da. Violentoagoak baliteke? Nik uste ez nuke esango horren evidentziarik dakogunik. Ez nuke, ez dut horrelako horren inguruan ez irakurri, ez. Lehen aipatu duzu bortzakeria eta violentzia gai interesgarria da. Nik uste dut, nolabait ikusten dute, lehen alienei buruz galdera hori, nolabait ni harrituta geratzen naizelan gaur egun jakiten dugun guztiarekin zelan jarraitzen gera elkar hitzen eta gudetan eta hainbeste sufrimentua bultzatzen, bai gobernuetatik eta militarismoa eta hain presente dagoela gure gizartean. Baita ere nolabait kosmobizio hori, adibidez Grezia klasikoan gudan hiltzea zen ohore bat, eta hori horren bila zebiltzaten hainbeste gizon, zorionez hori aldatu egin da. Aipatu zu baita ere hobetu egin garela alde horretatik, violentzia nolabait orokorrean jeitsi egin dela, beraz posten naiz hobetuz goazela, baina oraindik mantentzen da, eta baita ere ikusi egin ditute tximino eta batez ere hori txinpanzen dokumental hauek zelan antolatzen dituzte taldeak beste taldeak dauden mugetara hurbilduz eta halako guda txikiak dituzte, beraz hor daukagu jarraitzen dugu halako gudetan, gizakiak baita ere, baina ez dakit zein izango litzateke galdera, baina zelan lortu dezakegu hori aldatzea, zelan lortu dezakegu nolabait baita ere hau Gariko Etxelermausabia garekin neurozientzialariaren aipatu nun, daukagun ezberdintasuna primateekin nagusiki da, kontzientzia, kapazitate ezberdin bat, gauzak analizatzeko, modu kognitibo batetan nolabait aukerak gehiago ditugu, eta nolabait daukagun burmuina, kapazitate hauek dauzkagu gauzak aukeratzeko eta esateko, bai, behar bada gure naturan bortzakeria, violentzia hor dago, baina beste modu batetara bizi nahi dugu, modu paketsu batetan bizi nahi dugu. Baina oraindik jarraitzen gara horretan. Zelan izan da hau violentzaren evoluzioa, bortzakerien evoluzioa primatetatik lehen gizakietara eta gaur egun daukagun violentza mota desberdinetara? Orain dela, zentzu horretan daukagun impresioa dela gauzak txartotzen ari direla, oso espezie violentoa garela, eta ulertzen da zergatik, ez? Telebista edo edabideetan begatzea besterik ez dago, ikusi orain ze gertatzen edan Gazan, Ukraina edo beste edozein lekutan, ez? Baina hor egon daiteke sesgo bat, ez? Eta sesgo negatibo bat, ikusten duguna bakarrik ikusten duguna da gauza txarrak. Telebistan jartzen dituzte, pertsona bat hil bada jarriko dugu telebistan. 5.000 jaio badira, ez du jarriko telebistan, ez? Badago sesgo negatibo bat.
Baina adibidez, hau apurat erantzuteko, orain dela, urte gutxi, 2, 4, 5 urte Granadako antropologika departamentutik egin zuten ikerkuntzat, Science edo Naturen publikatu zena, eta aztertzen zituzten homizidio kopuruak edo proportzioak historian zehar. Eta hori egin aurretik aztertzen zutena zen, guazen ikusten gure iragan paleolitikoan nahi baduzu, zentzuk zian homizidio kopuruak, eta ikusten jasotzen ditugun edo arkeologikoki aurkitu diran esur guztietatik zenbat erakusten dute violentzia fisikoaren aztarnak, ez? Eta horrek atatzen zute proportzio bat homizidioena. Eta hori egin aurretik egin zutena zen, aztertu zituzten, garatu zuten modelo bat, erlazionatzen zituztenak primate ezberdinen ezaugarri fisikoak eta jokabidezkoak eta adultizidio kopuruak. Garatu zuten modelo hori, eta gero sartu zuten modelo horretan gizakien ezaugarri sozialak eta fisikoak, eta ikusten zena zen, behintzat, paleolitikoan gizakion violentzia mailak ziren gure ezaugarriak dituen primate batei espeko litzatekenak. Horra, nahiko zentzu horretan arruntak ginen. Ez beste primate batzu baino. Gure biologiekin bat etorriko lirateken violentzia mailak zeuden egon ziren gure iraganean. Honek bezaten du, erakusten du, baduela violentziako joera biologiko bat bebai. Kasu batzutan, violentziara joko dugu. Eta gero hasi ziren ikusten nola homizidio kopuruek aldatu ziren gure historian zehar. Eta ikusi zuten dena zen, brontzearen hasita egon zala handie. Osea, espero litzatekena baino, baina handia. Orden hor sartzen da, sozietatea, sartzen da kultura, eragin negatibo bat, nahi baduzu positibo bat, homizidio kopuretan eta violentzian. Orden, kulturak, eraginak, gizarteak badu handia. Eta gero, sortu zirenien nazio estatuak jetxiera bat. Eta jetxiera bat modeloaren azpitik. Eta orain, iraganean baino violentzia maila txikiagoak ditugu, orokorrean. Orduan, gizartea, kulturak eragin positiboa eta negatiboa izan dezake. Orduan, lotura egongo litzateke orduan taldearen tamainarekin, ez da, nazioak talde handiagoak dira, nazio baten barruan, nazioak agertu baino lehen, hemen adibidez Euskal Herrian, ganboinoak eta guztiak hemen borroka egunero, miseria, ez da, baina gero Euskal Herria agertzen da, eta guztiok elkarrik, nortasun kultura eta helburu antzekoekin, beste estatuak agertzen dira, eta taldeak handitzen dira. Orduan, talde barruan barne borrokak ez dira gertatzen hainbeste, baizik eta taldetik kanpo. Zenbat eta talde handiagoak lortu, jeitsiko da indarkeria, jeitsiko da... Hori izango litzateke konklusioetariko bat. Zenbat eta talde handiagoa izan, zenbat eta integratuagoa izan, zenbat eta interes amankomun gehiago izan, gutxiago. Adibidez, Estatu Batuak eta Txina, ez dira gudan sartzen. Zergatik, interesak ez lukelako inok irabaziko. Ez da Europa. Adibidez, Europa hori da, gutxitu egiten da. Eta gero dago, azten garen hitzaiten eske, hoiek, besteek, jazten gara deshumanizatzen. Eta nik uste dute, nik ez dut honetarako resetarik, baina badakidana da, edo lagundu violentziarako joera handitzen duena da bestea deshumanizatzea. Eske hoiek, beste hoiek ez dakiz zer. Eta hori izan daiteke beste genero bat, izan daiteke beste kultura bat, izan daiteke beste arraza bat. Baina gu erabiltzen dugunean eta pentsetan duzunean beste pertsona hori nire komunitatearen parte da, loturak ditudalako, esautzen ditudalako. Azkenean, ez dut uste erantzunain kognizio erabili behar dugu, baina gure izaera nahi baduzu emozioak ulertzeko. Eta nik uste dut
gudak garatzeko errezetarik edo errezetan egon beharko litzateke gauzetariko bat izango zen bestekiko afiliazioa garatzea. Hori da, elkarte supranazionala horiek bultzatzea. Claro. Edo egon da Europa egiten saiatzen, zer egiten dugu Erasmus programa hauekin. Jentea urtetea, eta nik lagun bat dut Belgikan, beste lagun badata. Eske frantsesak horrelako, nire laguna ez da horrelakoa, eta orden ja ezin zara jauzi simplifika. Eta gero poteriek be esplotatu izan dituzte hauek. Egoera eta sortu izan dituzte euren erretorikan bitartez sentimentu horiek. Kurize gertatzen da non estatu batuetekin eta kanpotarrekin eta azten direnean esaten Trumpen diskurtso asko egon da deshumanizatzera etorkinak. Bai. Aztuta guztiok garela neurri batean etorkinak. Bai. Hori zendatzeko bena da atzerrira jutea, atzerrian bizitzea, eta ni adibidez Granadaren ikerketa aipatu duzu, Granadako Albaizin auzoan bizi nintzen, nire inguruan hijituak Marroko Alkeriako hainbeste biztanle, eta hor nik neukan prejuizio batzuk askok galdu nituen. Beraiekin harreman zuzenean, ez da? Eta bueno, talde guztietan bezala denetarik aurkituko duzu. Baina ja ez duzu generalizatzen, ez duzu deshumanizatzen. Ni nolabait milia euki beharrean, eta orain herri batzuk milia berriro ekarri nahi dute, uste dut Alemania eta Suedian eta bar, nik egingo nuke alderantzizkoa. Sortuko nuke alako zerbait, zerbitzu sozial bat, nun atzerrira jun behar zara, nun behar bada refuxiatu kanpamentu batetara, eta ez zara atzerrira jun behar, baita ere hemen dauden migrantekin lan egitea, eta alakoa oso lagungarri izango litzateke. Lotura emozionala garatzea pertsona hauekin, interesa mankomunak eta integratu gizartea, baina integratu emozioen bitartez. Lotura garatuta. Nik esaten dut, guztiok dugula potentzial bat psikopatak izateko. Adibidez, eta izan behar dugu, eta adaptiboa izan daiteke, zu pentsatu harakin bat, non empatizatzen duen guztiz bere hiltzen dituen animaliekin, ezingo luke. Gai izan behar za deskonektatzeko, eta ez sentitzeko, ez empatizatzeko kasu honetan animali batekin. Baina derrepente azten gara beste talde batek esaten du, empatizatzen du balde batekin, baldeak ze konturatzen da ze gauza ditugun aman komunean, egiten du derrepente lotura emozional batek, eta animali horrekin, claro, ez litzateke gai izango gizakiok hori ikusi arrasak ere lotuta zertagoen, deshumanizatzen duzu beste talde bat, eta ja egin duzunean hori, ja mekanismo empatiko hori inhibitu egiten duzu, eta horrek albidetzen du edo zen astakeria egiteko. Bai, gogoratu egin dut, ipatu duzu animaliekin harremana, eta uste dut, biok elkartean bultzatzen dugu nolabait bizitza dela gure kapital garrantzitsuena, hori bereizten gaitu beste planeta eta unibertsuen nolabait modu horretan berezia gara, bizitza dun planeta gara, eta gogoratzen dut Mexikon aurkitu ginenean orain dela pillo, horre primateak tximinoak aztertzen, eta aukin nuen izugarrizko aukera polita zurekin eta zure ikerketa taldearekin aste bateko bidai bat egin genuen, gutxi gora bera, tximinoak aztertzera hainbeste tokitara. Gogoratzen dut tximinoak nolabait
kaltetatuak zeuden tximinoak berreskuratzeko laguntzeko toki batetan, nun tximino batzuk, arma tximinoak, momentu batetan, kaia barruan zegoen tximinoa, baina nire begira, eta buelta hartuzun, eta buztana atera, kaiatik kanpo, eta buztanan daukate gure eskuak bezala. Ez dit, daukate taktil prensilak dira eta eskua eman zidan, nola bait, buztana eman zidan. Eta hartu nuen, eta begiratu zidan, ez dakit, momentu benetan polita, berezia. Halako harremanak landu behar ditugu oso garrantzitsua beste gizakiekin, noski, eta bai beste bizidunekin. Baina baita ere pentsan dut, gertatzen dena gaur egun, ikusten dugu, aipatzen dute, Bilbon, ume baino gehiago txakurrak daude. Hasi gara animaliak etxean hartuz, eta nik katua daukat eta maitatzen dute, katua. Eta nolabait, harreman hori oso polita da, eta interesgarria hori da bultzatzea, baina nolabait baita ere, uste dut, dela gure individualitatearen ondorio bat. Behar bada, beste gizakietatik urruntzen gara, baina animaliak hartzen ditugu, edo baita ere, txakurren bidez, irtetzen zanez gero, sozializatzen duzu gehiago, ez da? Baita. Baina ez dakit, nola baita, pentsatzen dut, gure gizartea individualismoa eta aislaketa bultzatzen du apurtxu bet? Hori arriskutsua izan daiteke? Hombre, arriskutsua izan daiteke gure ongizate emozionalen dako, ze barriro badugu primate sozial baten garuna, eta behar ditu gure osasun psikologikoarako behar ditugu harreman horiek, eta behar ditugu harreman abegikorrak, onak eta aberatzak. Gure korputz fizikoaren dako, jatea behar dugun bezala, ez? Nik uste dut gaur egungo gizarteak, bai, sortu ditzake gora batzuk, lehenengo familia handia eukitea ez da erresa, etxean sartu behar gara, eta igual horbe bai ondako erosotasun maila batzuk bilatzen ditugunak lehen behar bada estandarrak aldatu egin dira, erosotasuna idagokionez, eta behar bada horregatik ere animaliak ekartzen ari gara. Bikotea, seme-alabak ez dituzten bikote gehienek animali bat eukiko dute, eta gero, jente heldu asko ere, seme-alabak askotan bez daude inguruan. Eta orduen, nolako gutzune afektibo bat betetzen dute animali horiek, eta alde hortatik onurak datoz. Baina, gizarte honek bebai hain lanari lotuta dagoena, eta ez dakiz zer, bai azkenean eramaten gaitu. Uste nolateko gure tejido soziala galdu egin dela. Lehen uste integratuagoak geundela. Gehiago bai mugitzen gara, gauza asko da, hemen azkenean ez dagoena edo txarra, lehen, klaro, ezin zen izpentzako zure herritik urtengo zarenik egingo duzuna idozuna, eta hori besta, hori hona da, ze ondo da eukitea daukun askatasun hori esateko, nik gurekoren niri benetan betetzen hau da, eta banoa beste leku batera, hori hona da, kontrapartidak daude, ezin dugu dana euki, eta orduen, klaro, esatoz hiri berri batera bizitzera, ze ongi, baina gero, tejido sozial hori galdu egin dozu. Bai, gauza batzuk onak eta beste batzuk txarrak. Amak aipatzen du askotan, aitit eta mamaren etxean beti ateak irekitat zen dela, eta hortik beste jendea pasatzen zuela, eta elkar laguntza eta sozializatzea eta lotura sozialak berak ikusten du askoz ere indartsuagoak zirela. Izan leke. Oporretan gehiago urteten gara, hobi gehiago ditugu, egia da. Lehen etzaun, igual etzaun, eta zein gau buelta baten montaldam nekoekin egon. Azpiko tabernan edo, klaro,
Herriek eta bizitza gehiago zuten, orain hanka egiten dugu oporraldi. Aukera daukagu ez joateko. Ez dakit. Eta mugikorrik ez, beraz, baita, hori da. Zure alboan zegoen hoiekin, baita. Harreman horiek landu behar. Karo, baina bai, iraganan esatea ez zu sentitzen dut, baina pertsonanekin eskondu behar zara, edo sentitzen dut, eta hau da tokatzen zaizuna. Hori begona etzan. Ja. Dire gure, nik ez dut iragana gehiagi idealizatzen. Ez. Iragana behar zen norendako. Gizon txuriendako behar bada bai. Beste kolektibo guztiendako igual da ez ainona. Claro, emakumeen perspektibatik iragana behar zela pentsatzea, Bai. Eta orokorrean bizitza asko hobetu egin da. Zentzu askotan, bai. Bizitza kalitatea asko hobetu egin da. Gaur daukagun baldintzak eta bizi modua eta posibilitateak izugarrizkoak dira. Bai, konparatuz. Lehen baita ere, aipatu duzu bikoteak. Bikotea da eredu naturala edo nolabait inposatua. Ze askotan aipatzen ditu alako gauzak, ez? Eta talde batzuetatik edo interes batzuek direla eta esaten dute, normala dena da bikotea naturan, normala dena naturan da heterosexualitatea, normala dena, normalitate hori gustatzen zai zalantzan jartzea, zer da normala izan daiteke estatistikoki gehien gertatzen dena, baina gero natura aztertzerakoan behar bada, denetarik ikusten dugu eta behar bada guk normaltzat ematen duguna ez da hain normala. Hala. Naturan asko da, oso anitza da. Orduan, naturan bateratze sistema guztiak daukozuz. Poligamiar bat zenbat emekin, poliandria, hori gutxien ikusten dena da, eme bat hainbat arrekin, poligineandria, arrak eta emeak, txinpanzeak adibidez, eta bai monogabian ikusten da. Danetari dago. Baina egia da esan dezakegula da, normala dena da espezie baten dako sistema bat da. Txinpanzetan, poligineandria. Bonobotan, poligineandria. Goriletan, poliginia. Jiboietan, monogamia. Eta gizakiotan, zer da gure espeziaren bateratze sistema karakteristikoa, bai? Argi da gizakiotan ikusten ditugula kultura ezberdinetan sistema ezberdinak badaudela, hori egia da. Baditugu monogamoak, baditugu poliginikoak eta baditugu poliandria bebai leku gutxi batutan, Tibet eta inguru horretan. Normalean biziraupena oso gogorra den lekutan. Aipatuko duzu mesez, azalduko duzu adibide hauek poliandria eta zer diren? Poliandria izango litzateke emakume bat, gizon bat baino gehiagokin bateratua edo eskonduta dagoen sistema. Poliginia da normalean poligamia bezala ulertzen duguna, gizonezko bat zenbat emakumezkokin, eta gero poliginandria izango litzate gure dugu sistema poliamoroso hau, ez? Hainbat emakume, hainbat gizonekin. Bai? Eta lakoak ikusten ditugu gizarte ezberdinetan, gizakietan guztiak gertatzen dira. Bai, badaude. Eta gertatu dira, badaude. Bai, badaude. Baina adibidez, poliandria, emakume hainbat gizonezkoekin oso leku gutxitan ematen da. Eta barrio, ekologikoki oso gogorrak izaten dira. Eta kasu hauetan, familia bat aurrera taratzeko, gizon baten laguntza ez da nahikoa. Eta hori esango gora ekologikoa. Orduan egoten dira, espada nahikoa gizon baten ekarpena, ze pentsatu no esan deken tibetar lautadan, daukazu sistema agrikola batetan, ez da lur produktiboak, daukazu oso leio txikia, barabarra edo garagarra parkatu lantzeko, jak batzuk gutxi dituzu, eta hori ematen. Eta normalean, kasu horietan, bi gizonezkoak anaiak izaten dira. Askotan. Bai, hori izango litzateke normalena.
Hori ikusi nuen Txinako toki batetan, dokumental batetan ikusi nuen, eta emakumeak ziren lurraren jabeak, etxeanen jabeak, eta gizonak mugitzen ziren, nolabait gizonak ziren mugitzen ziren lana dela eta nolabait hortik pasatzen ziren urtean zehar hirebete batzuk zeuden emakumeekin etxean, baina gero lana dela edo beraien sistema ekonomikoa dela eta mugitzen ziren, eta bueno, emakume hauek aukeratzen zituzten gizon batzuk, eta horien seme alabak zituzten, baina hori uste, izango zen matriarkado bat, gero ez dakit hor ugaltze sistema nola izango litzateken, ematen du gizonezkoak oso paper sekundario bajokatu lukuela, uste bebai Malinoskin eta bazitun hor Polinesia inguru hortan Polinesian baita. Bebai sistema batzuk zenetan laguntzen zuena umeen askuntzen zela anaia, emakumearen anaia. Bai. Badago aniztasun hori, baina ikusten baduzu sistema guztietan normalena zein dan gizakiotan, estadistikoki normalena monogamia da. Bebai, sistema poliginikotan, gizon bat emakumekin, berriro, hemen betik poligamia horri lotzen dugu, ez? Arruntena da monogamia da, baina kultura horietan ematen da, nun ikusten dan poligamia, gizarte horietan gizonezko gutxi batzuk baliabide asko monopolizatzen dituzte. Orduan dokozu, gizonezko batzuk errekurtzu askokin eta asko gutxikin. Orduen, ugaltzeak baliabideak behar ditu. Eta sistema horietan zentan gutxi batzuk asko duten horrek erakartzen du sistema hori edo ahalbidetzen du, zeinetan, klaro, emakume bat bere seme alabak aurrera eramateko baliabideak behar ditu. Sistema agrario horietan boterea gizonezkoak dute. Orduan, familia bat aurrera eramateko gizon horiekin batu behar zara, bai edo bestela ez dago baliabiderik. Nik horbe badago lako kontzepzioa eta apurat simplistikoa dena esatean, poligamia hori, poligine hori txoio bada gizonezkoen dako. Eta da, ez, gezurra da. Gizon gutxi batzundako behar bada bai. Gehienengoen dako ez. Ze gizonezko batek lau emakume baditu, faena bat beti pentsetan dugu emakume horietan, eta arrazoiz. Hai pentsatu dezakegu beste 3 gizon horietan. Familiarik ez dutenak, bakarri bizi beharko direnak. Eta pertsona askonendako importantea da euren ongizatearako familia bat sortzea. Sistema horiek, beste 3 gizon horiek, aukera horretatik, aukera hori kentzen di, Ez da gehiengoaren gizon gehienendako ez da ona. Ez da ona. Gogoratzen baduzu Mexikon, geratu ginen familia batekin, familia horretan gizona zen unibertsitaterako, Veracruz unibertsitaterako egiten zuen lan, eta oso garbi gogoratzen dut, bidai horri oso polita, oso bikaina zen, eta memorian daukat. Eta uste dut 3 emakume zituela. Gero herri horretan bazegoen beste gizon bat 4 emakumeekin, uste dut taberna dendaren buruzagia. Baliabide gehiago zituztenak. Unibertsitaterako lan egiten zuena, soldata nahiko desente batekin, 3 emakume zituen. Eta nigo goratzen dudana, lehen da bizi, persona guzti hauen nortasun baketsua eta alaia eta lagungarria, oso jende berezi polita eta maitetsua. Eta emakumen artean harreman polita, baita ere, nabari nuen, ikusi nuen, eta beraien elkar laguntzea, azken batean etxeko zereginak guztien 3 artean banatzen zituzten. Beraz ikusten nuen bat bakarrik lan guztia egin beharrean, gizonak noski nekazaritzan eta unibertsitateko lanetan zebilen, eta 3 emakumeak nolabait hori ikusterakoan baita ere
geratu nintzen apurtzuet pentsatzen, ez? Halako daukagun ideiak buruan halako gauzei buruz, errealitatea, bueno, ez berdina dela edo errealitatea ez dela hain zuri beltza, Bai, nik ez da, nik ondigon pentsatzen dut, aukera eukiteak, hor badagoela, askatasun horretan badagoela, eta ez da baiagarria da, ez baina postasuna, ez, bai emakumeak, sistema poligamia honetan, ez dut uste hori danek ideala, ez. Baina, bueno, bueltatzen apurat, esaten gena, zeda gizakiotan normala, eta bateratze sistemekin, badago lotura bat jokabidea eta anatomiaren artean. Eta hori be kontuan hartzekoa da. Sistema poligenikotan batemekin dimorfismo sexual asko dago, armamentua dago, harrek borroka egiten dute euren artean. Guk ez dugu anatomi hori, ez dugu dimorfismo hori, oso txikia da gizonezko eta emakumezken artean. Eta gu anatomikoki monogamoak izango lirateke. Osea, ikusten baduzu gure anatomia eta gure jokabidea evoluzioan monogamiarutza jo izan dugu. Bai? Gero bai sistema poliginikotan, poliandrikotan, hainbat hainbat harrekin, txinpanzetan, emek izaten badituzte inflamazio genitala. Hori ikusi genuen tximino aullador, ez dakit, aullatzaileak apurtxo bat, baina hori bai, harrek bai. Baina inflamazio genitala izango litzateke emek egiten dute. Harrek eta horrek suposatzen da baliatzen duela, harrek konpitetzea euren artean eta gizakioko ez dauko. Osea, badaz, gauza asko erakusten dutena, indikatzen dutena monogamiarutza joko dugula. Eta hori etorri da gure garunen garapenarekin. Horrek oso haurtzaro garunak energia asko behar du, horrek egin duena da sortu du presio bat gurasoengan, ez da nahikoa bakarrik guraso baten ekarpena umeak aurrera ateratzeko, gainera haurtzaro asko luzatzen da, eta hori koparentalitatearen evoluzioa ekarri du, eta horrekin monogamia. Orduan nik uste badaudela argumentu asko esateko biologikoki monogamoak izango ginatekela, izan gaitezke monogamo sekuentzialak, eta hori izan, eta gero bakoitzak egin dezaela bere bizitzarekin nahi duena eta alduena, ez? Baina espezie moduan, bai. Nik esango nuke baietz. Bueno, hor baita ere ikusi egin da askotan, eta ikerketa asko agertu egin dira, nolabait aurkeztu direla naturako espezie asko monogamo bezala, egia benetan espezie hauek dira bikoteak eta bizitzarako bikoteak dira. Baina bai dauzkate harreman sexualak beste bikotetik kanpo. Baita. Hori ikusi da asko. Bai. Azalduko duzu apurtzu eta hau Mexikon tximino hauen beraien arrautzen tamainoa eta izaera nolabait monogamo poligamoaren erlazio hori ikusten dela adibidez goriletan ikusten da ezberdintasuna handia primaten espezien arteko joera eta nolabait fenotipo hori. Bai, adibidez, sistema poliginikotan, hainbat emekin ikusten duguna harrak garatzen dituzela da armamentoa. Gorilen kasuen izango zen, gorputz ikustitugu harroiek asko impresionatzen dute, ze handiak ean segi hartzuak diren. Beste kasua izango ditzateke oreinena, oreinarrak emeak baino asko handiagoak dira. Oreinak dituzte, harrek dituzte adar handi hoiek, armak benetan dienak. Eta hemen ekertatzen dena da, kasu sistema hauetan harrek elkarrekin konpetitzen dute emeekin ugaltzeko. Bai? Eta bada irabazi handiko, galera handiko joku bat da. Irabazle urteten bazara, eme askokin kopulatuko duzu, eta seme-alaba asko eukiko duzu, eta ugaltzak arrakasta handia eukiko duzu. Ez pozu lertzen, ez. Bai?
badaude beste sistemak, zenitan, eta talde horiek normal izaten da, bat, zenbait emeekin, bai? Sistema poliginandrikotan hainbat ar eta hainbat emeek ar ezberdinekin kopulatuko lukete, eta arrek ezberdinekin, eme ezberdinekin. Eta horre ematen da kompetentzia espermatiko bat. Eme bat hainbat ar ezberdinekin kopulatzen badu, aite izango dana da, esperma gehien eta multilitate bizkorrena sortzen duena, ez? Eta kasu horietan ekiten dugu barrabil handiak arretan. Txinpansek adibidez, barrabil terribleak dituzte. Ez dugu horretan pentsetan, baina bi barrabia batea jartzen baduzu, garuna baina handiagoa da. Bai? Orduen, kompetentzia espermatiko hori. Eta orduen, horrokarietan egon ginenak ikusten, hor badaude hainbat ar eta hainbat emez osatutako taldeak, eta horregatik eukiko lituzkete barrabil handi horiek. Horri egin gendun ikerkuntza bat, eta ikusten dana da, horrokariena genero bada, hor espezie ezberdinak daude, eta espezie batzutan daukazu ar eta hemen kopura ezberdina da, batzutan ar bakarra hainbat emekin, eta beste batzutan hainbat ar eta hainbat eme. Hainbat ar eta eme dituztenak barrabilak handiagoak dituzte. Ar bakarra hainbat emekin dutena da ioide handiago bat, zarata handiagoa sortzeko, esateko, kasu kontuz nirekin oso indartsua naiz, eta ez zaite sartu nirekin, edo nire emekin bestela borrokan hasiko gara, ez? Olako nolabait. Orduan hor egongo dileateke kompetentzia bat estrategia prekopulatoria eta estrategia postkopulatorioen artean. Gauza da ezin dituzela biak euki, edo inbertitzen duzu armamentoan, kasu honetan ioide handi bat, edo inbertitzen duzu kompetentzia espermatikoan, ez? Barrabila handiagoak eukite horretan. Da gai interesgarria, eta hor baita ere ikerketan egon da nolabait sesgo handi bat, goratzen dut irakurtzen Scott eta Amundsen arteko borroka hau egopoloa menperatzeko, borroka honetan Scotten txalupan zioan naturalistak hasi zen pinguinoen konportamentuak eta harreman sexualak eta hori aztertzen. Eta dirudienez, Scott kapitaina ikusi zuenean hartu zituen notak, bota zituen uretara, alako kultura viktoriano horretan, alako txerrikeriak edo zikinkeriak ezin ziren edatu. Eta bai hor sartzen da pultsu bet, zenbat aipatzen da, edo nire ustez aipatzen da gehiegi macho alfa, ez da, alfa horren garrantzia, eta bueno, adibidez, aipatzeko baita ere aipatzen da, naturan gertatzen dena beti, edo gertatu behar dena, da heterosexualitatea, ze horrela lortzen dugu ugaltzea, espeziak ugaltzea, eta baina ikusten da adibidez txoriekin eta itxasori espezie batzuekin emeak elkartzen dira, egiten dituzte bikotea, eta harreman sexualak dauzkate beste harrekin, baina bikotea eta arrautza jartzea eta ugalketa bi eme kontrolatzen dituzte, eta arrakastatxoagoak direla, arrautza gehiago eta txori gehiago irtetzen direlako hortik, ez? Beraz horrez dago naturan apurtzuet denetarik aurkituko dugu, ez? Denetarik dago, eta guztia da normala. Bai, eta gainera gertatzen den gauza bat da, ugaztunetan, beste animalia batzutan baino, jokabide homosexual gehiago ikusten direla, eta primatetan beste ugaztunetan baino gehiago, eta simio handietan, hau da, gu simio handi bat izango ginateke, beste primatetan baino gehiago, emate gure leño evolutiboan, jokabide homosexualak
hautetziak izan direla, selekzionatuak izan direla, eta hor sortzen da galdera, bueno, baina zergatik, ez? Neodarwinistatik nola salduko genuke hori, ez? Eta beti pentsa behar dugu, zein izango litzateken honen obaria, zerk irabazten du pertsona batek jokabide homosexualak izaterekin, ez? Eta honen inguruan egondea oso ikerkuntza interesgarriak politak, ez? Eta ustot asko ekarpen oso handia egin dutena ulertzean homosexualitatearen jatorrian, ez? Nahi baduzu, ez? Hipotesi pare bat dauzor bai, eta funtzamendu oso handikoak, ez? Lehengo, barriro, naturan ematen da. Gero daukagu gizarte guztietan ematen da, ez? Aurkitu dira geneak ere badaudela horrei lotuta. Ez bakarra, ez dago homosexualean gene bat, baina badaude gauza guztiekin gertatzen diran bezala edo gehienekin, ehundaka, milaka genek nolaiteko interakzioekin eta efektu gehigarriekin. Badago orduen bebai oinarri genetiko bat. Baina ulertzeko zergatik sortudan sexu homosexuala ulertu behar dugu bebai sexuaren funtzioa, sexu heterosexualen funtzioan, bat hau galtzea da, baina ez bakarrik. Ezea gozatzea. Ez gozatzea, ez. Funtzioa izango litzateke loteslea. Zein izango litzateke? Loteslea. Esaten da gazteleaz, ez? El roce hace el cariño. Bikote baten ongizaterako eta osasuneandako eta resilientziarako eta arrakastarako sexuak lagundu egiten du lotzen, bai? Horregatik edozein bikote psikologo galdetuko dutzu, bueno, eta sexu bizitzaren inguran galdetuko dutzu, ze bai bada indikatzailea bat erlazioaren osasunarena, bai? Orduan, sexuarekin, heterosexualen, oxitosina jariatzen da. Oxitosina gure semealekin harremanetik ditugunean gertatzen den bezala. Horrek lotu egiten gaitu, bai? Orden, gizakiotan, eta primatetan, batez igual bonobotan, efektu lotesle hori egongo litzateke, bai? Eske sexu homosexualak jariatzen da oxitosina. Hor dago lan bat bonoboekin ikusten da, sexu homosexuala duten emeek harreman horrek oxitosina jariatzen duela. Eta horrek lotu egiten dutela. Eta koalizio forteagoak egiten dituztela eme horiek, ez? Eta gero berdin ikusi da horrekin. Eta ikusi dana azkenean da sexuaren bitartez erlazioak sendotu egiten ditugula, eta horretorriko lirateke obari sozial horiek. Ez benefizio sozial horiek. Orduan, ideia litzateke eta hori ikusi da beste lotura sendoagoak dituzten primateek ugaltza arrakasta handiagoa dutela. Eta ideia esango zen, sexu homosexual horiek baliatuko lukeela, izango litzatekela tresna bat egiteko, loturak sortzeko, sexo genero berdina duten, edo sexo berdina duten banakakoen artean. Eta orduan, klaro, hori kombinatzen bozu, sexu heterosexualarekin, bietatik hartzen duzu obariak. Claro. Orduan, badaz teoria batzuk izaten dutena da, claro, naturala litzatekena da, bisexualak izatea, eta gehiago edo gutxiago espektro horretan, baina kulturalki heterosexualak garela. Zure natura bisexuala bada, homosexualidadea zigortzen duen kultura batek eramango zaitu heterosexual moduen jokatzera, hori da. Eta gero egongo dira pertsona batzuk nolaiteko indar edo homosexualitate alor biologiko hori sendoagoa den espektro horretan, eta horrek ja ezin dute bide gehiegi ezin dute heterosexualareko kiko edo bide hori egin. Baina bitartean bazaude,
nola, sakrifikatzen dozu homosexualitatea edo instinto edo joera hoiek, bueno, besteak lantzen dituzu, ez dakit. Bai. Beraz, adibidez, harreman homosexualak, bonobo edo beste primate espezietan baldin badaukazu arra alfa horrekin edo gizartean buruzagi edo boteretsu diren hauekin, zuen egoera hobetuko da. Nolabait zure lagunak izango dira. Hori da. Eta zure ugaltzeko aukerak baitere behar bada handituko dira. Hori da. Eta azkenean afektuaren bitartez garatzen ditugu erlazioak. Eta ikusi zenbat besarka ematen dituten elkarri futbolistek, eta zenbat lastan, eta zenbat ikutu, eta claro, batzutan esaten dugu, bakarrik penetrazioa esaten dugu dela, baina homosexualitatea edo heterosexualitatea edo harreman ez da bakarrik sexu hori, da afektuari lotuta egongo diren gestu guzti horiek, baita ere. Esatera noa nada ikusten dugu afektibidade hori bebai, gizonen artean ikusten dugu nola lotzen duen, nor besarkatzen dugu, nor ikutzen dugu. Bori izango zen beste neurri bat, beste pausu bat zuzenbide berdin horretan. Egia da sozialki, azken pausu hori oso zigortuta dago, ez? Baina beba ikusik dezakegu, eta txartu hitz egin dezatea, no, es que eso son mariconadas. Claro, zer dan eta zer estan mariconadas, de repente leku baten, es que gizon eskutik joatea, eso son mariconadas, baina besarkatzea ez. Ikusten zau ze arbitraritate da dagoen hori. Eta ardo pare bat eta gero, kuadrillan, azten dira besarkadak, musuak eta alakoak, egunero gertatzen ez direnak, baina hor azten gara badaukagun maitasun hori, elkarrekiko maitasun hori eta adierazten azaltzen, ez da. Bueno, bezarkada garrantzitsuak baita ere oxitocina sortzeko gure burmuinan poza mekanismo horiek bultzatzeko. Hori da. Eta musuak nolabait apurtzuak bereziak dira, ikerketa batzuk egon dira musuen inguruan, musuak bakarrik ematen dira beste primati espezietan, gizakiektan bakarrik, nola evoluzionatu dira musuak, badakigu zerbait hori buruz? Bai, bueno, gaina horren dela gutxi aurten ikerkuntza bat urten da horren inguruan, ez? Baina bai, beste animaliok elkar musukatzen da, behar badez horren beste espanetan. Ikusten dira txoritzuak askotan eta... Bai, eta gero txakurrak eta ikusteko elkarrez aurkitzen dienean, bai, eta azkenin izango zen kontaktu fisiko bat eta norteko harreman afiliatibo bat, ez? Eta horbe oxitozina jarriatuko litzateke, ez? Eta azken teoria gizaki saltzeko nola evoluzionatu duen edo nundi datorren musuak emateko dugun joera hau edo jokabide hau ikusten dute, egin zuten azterketat ikusten txinpanzetan noiz ematen diran musu hauek, ez? Eta ikusi zuten hauek egiten dutenean grumina edo elkarri zorriak kendu edo beti txinpanzeek eta beste primateek temporazko emoten dute bata besteri zorriak kentzen. Betan ez da zorriak kentzen. Alde batetik bada zorriak kendu, baina asko da ikutzea eta horri biltzea, ez? Eta askotan behago erabiltzen dute horretarako. Eta orduen hartzeko zorriak kentzeko, edo ez dakit ikusten mozuok esatitxo bat, edo ez dakit zer hor kentzeko, eta planteatzen dutena da hori izango zala honen garapen evolutibo hortik etorriko litzateke evoluzioa, ez? Oraindik ere grumina egiten dugun neurri batean, ikusten dugu bikoteak elkarri asko ikutzen dutela, ez? Ikusten dugu ondikon, esaten genuen, ez? Granoak eta kendu, eta horra ibiltzen gara, eta gustatzen jaku eta plazerra ematen dugu besteak ikutzea, edo ulearekin trensak egitea, edo azkenean zait ikutzen ari zara beste pertsona, ez? Eta horrebe plazerra ematen digu, eta nolabait lastanak edo patxoak edo musuak izango lirateke nahi dugu kit horren parte. Bai, hori bultzatu behar. Bai, horre beposan baten digu eta osasun psikologikorako nada. Adibidez, ni Brasilen harrituta geratu nintzen musua zein arruntasunarekin gertatzen den, nolabait
beste kontzeptu bat erabiltzen dute asko eta nolabait beste erabatetan. Eta uste dut polita dela hori. Bezarkadak, musuak, elkar hileak ikutzea eta hori poza eta osasuna ekartzen du. Ez? Bai, eta oin gizarte moduan nik esaten dut batu behar gara eta doztu behar dugun nola elkar saluda agurtu behar dugun, ja gaur egun ez dakizu. Eskua eman, bezarkada eman, lastan bat eman, lio bada, burua jaso, baina joera bada gero eta igual hori da joera, ez da dit, anglosajo bat edo gero eta gutxiago ikutzaren. Hau gertatzen zaigu ez jaten zara beste estatu batutara eta derrepente zoaz bati lastan emotera, patxo bat eta atzera batatik, bendako asko... Edo begietara ikustea, elkar begiratzea zuzenki begietara, hori nolabait harrituta geratu nintzen estatu batuetan ez zela hain arrunta eta ez zen hain ondo ikustita. Ikusi. Bai, izan leke, bai. Eta hor behar bada sartzen gara baita ere bekatuetan eta bekatu nagusiak, bekatuak hor daude eta gure kulturan daude eta oinarri kultural bat daukate, baina bekatuak baita ere badaukate oinarri evolutibo biologikoa. Eta bekatu ezberdinak daude, aztertu dezakegu adibidez gula, jateko nahi hori eta nolabait asko jateko nahi hori badauka nolabait evolutiboki egokitasun bat edo... Bai, ikuiko luke. Gula, enbidia... munduan, pentsau, gaur egun baditugula baliabide asko, janaria soberan dugula. Bere garaian, ez? Orduan, mekanismo bat eramaten zaituna, nolabait balibea duzunean asko esplotatzera, ze behar bat ez duzuekiko adaptagarria da. Ez gaur bakari jangot eta poliki ez, hartu, baliatu, bete zabela eta biharkoak ikusiko dugu, ez? Horren ikusi dezakegu hori ben nola izan daiteken edo azukarrekiko dugun joera hori. Zati, asaltzen da, kalori asko ditu, horrek asko gustatzea, eta hori da plazerra ez da helburu bat, guk helburu egiten dugu, baina biologikoki izango litzateke esaten dana medio bat hori lortzeko. Orduan, zeratik gustatzen jaku horren beste kalori asko dituzten gauzak, ze horrek laguntzen du errekurtso hori gehiago esplotatzera, abante jartzera, eta derrepente aurkutzen bozu energia iturburu bat, ahalik gehiena zurea egitera, eramango zaitu. Orduen, bai, klaro. Eta hiloskortasunak, hiloskortasunak eramaten zaitu, lagungarria izan daiteke erlazioak zaintzeko, esateko erlazioak pentsateko lagun artekoak, kapital soziala hori bada kapital sozial bat, eta ikusten moduzu derrepente zure pertsona horrekin duzen laguntasunari, aliantzia hori galdu aldezakezula horrek bultzatu eraman zait, emozio horren bitartez, berreskuratzera eraman zaitzake, zaintzera, ez? Esaten da, el que quiera tienda, que la tienda, y si no, que la venda. Horre eramat, eta hori lagungarria da. Beste... Noraino eramaten dugu... Hori da, bete hongo da... Hori da, eta hori dozer gauzakin egenik, ez? Gehiegi danean txarra da. Eta hor sartuko ginen, hiloskortasun patologikotan eta nahi duzuna, txarra bada izan daiteke, baina azkenean ona da handia izatea, alto izatea, gauza batzun dako, baina gehiegi ez. Txikia, segun, orduan, beti estremoiek, esan daiteke desadaptatiboak, ez? Irakurri duen, ez dakit nun, gudetan hiltzen diren lehenengoak altuenak direla. Edo gozete batean. Baina beste gauza batzun dako baliagarri. Osak, azkenian, adibidez, COVID-arekin gertatu da, ez? Ona da soziala izatea, lagun asko ekitea,
Eta zen, gehienetan bai. Eta horregatik hori hautatzia izan da, horregatik ditugu gaitasun hauek. Claro, pandemia egoera batetan, gaixotasun bat datorren egoera batetan, eta non sendagairik ez dagoen, nor izango dira lehenak hiltzen. Jentea guztiaren, saltza guztietan sartuta dauden hoiek. Eta apurrat isolatu direnak egoera horretan abantaiokiko dute. Osea, ikuspuntu evolutu batetik gauzak ez dira onak edo txarrak. Testu inguraren arabera. Claro, eta horrek hori da. Eta horrek eramaten du gauzatzuk hautetziak izatea eta ezagarri batzuk momentu batzutan eta beste batzuk. Horregatik bebai beharrezkoa edo pool genetiko handi baten garrantzia, ez? Eta aniztasun kulturala. Eta aniztasun, azkenean egorak betik aldatu egingo dira. Eta azkenean aniztasun horrek bermatuko lukena da populazio espezie horren iraunkortasuna epeluzean ingurumen aldakor batetan. Aniztasun genetikoa, aniztasun kulturala, neuroaniztasuna, ez da? Bai. Oso garrantzitsua denetarik eukitzea. Bai, iraupenean, espezian iraupenerako nahitaezko. Aizu, galdera bat, aipatu duzu lagun asko eukitzea, eta hemen Euskal Herrian daukagu berezitasun bat, kuadrilla. Bai. Inork ikertu induen, ezke kuadrilla gauza berezia, nia inbeste urte atxerrian bizita gero. Claro, kanpora zoazenean, hemengoko gauzak moduz berdinetan ikusten dituzu, onurako eta baita ere batzutan sarrerako. Eta kuadrilla benetan gauza berezia, txikiranik euki dituzun lagun talde, gainera nire adinakoak ziren mutilak eta neskak, sakabanatutak, eta norbaitik, niretzako berezia da, eta baita ere kanpoan, hau azaltzerakoan, inbeste pertsonentzako gauza nahiko berezia, ze beste kulturetan ez dut ikusi, kultura okzidentaletan, ez dut ikusi txikiranik daukasun lagunak, 10, 12, 13 urtekin sortzen dituzun lagun taldea bizitzan zehar mantentzea. Eta jendeak geratzen da apurtzu bet harrituta, ze, guk baita ere, aldatzen gara bizitzan zehar, behar bada gure ingurunea ez bada asko aldatu, nolabait mantentzen gara. Baina nik adibidez kuadrien batzuetan ikusten ditut, txikiranik geneukan joera antzekoak mantentzen direla. Baita onurako, baina berezia da. Inork aztertu du kuadria fenomenoa zientzia aldetik? A ber, ez dakit, ez hori igual antropologo sozial batek jakingo luke. Ez dakit, esaten da, inglesez my homies, bebai, nik uste dut hor begongo dea, beste leku batetan nahiko egongo dira, honek dira nire betiko lagunak, baina behar bada, egia da hemen horren kultura bat badaola, igual hori bultzatu duena beste leku batzutan baino gehiago garatzera, egia da, bai, nik be ez dut horrelako. Ez neuk esango, ez Mexikon, ez Inglaterran, ez Estatu Batuetan hain garatua dagoenik. Ez. Berezia da, ikergarria. Bai, eta egongo da nok aztertu duen hori. Eta horretarako behar bada, herritar zientzia eredu hau, zientzialariak herritarrekin batera lan egitea, eta herritarrek zientzilari bezala proiektuetan parte hartzea, izan daiteke eredu polit bat hori ikertzeko. Pasatu gora beste gai batetara, musika. Zu baita ere hor musikan edo musikalitatean bilizara ikerketak egiten, jakin nahi nuke hori, musika, azkenean esaten dute tximino dantzariak edo tximino musikariak garela, ni musikaria baino dantzaria, pilo bat gustatzen zait, eta izugarrizko poza ematen dit, eta sozialki harrementen ibeltzeko salsa, merengue, eta denetarik, gustatzen zait pilo dantzatzea.
Baina zelan agertu da, ze hau bai arlo honetan bai ezberdinak garela, ez da, beste espezietatik, bueno, ez dakite beste espeziak zelan zer nolako musikaltasuna daukate, baina uste dut espezie oso berezia garela, ez da? Bai, bagara, ez? Eta adibidez, musikalitatea definituko litzateke musika antzeman, pertsibitu ez, eta sortzeko gaitasuna, ez? Eta gaitasuna hau dakogun primate bakarrak gu izango ginateke. Badaude hor zer ikusten hidriekin, Madagaskarreko primate batzuk bazutela ritmoa, eta ez da gize. Baina orokorrean horri ben bat independenteki garatuko evoluzioneko zan hori, ez? Baina bai, primate bakarrak izango ginateke, ez? Gero, kantua konplexioak ikasita sortzeko gaitasuna ikusten da beste 6 leinutan be garatu dela independenteki, ez? Txori kantariak, eta gero talde bat txori tropikalak, loroak, gero baleak, eta gero fokak be badute hori, ez? Hori egiteko. Komunikatzeko, ala kantuak nolabait beste helburuekin? Beste espezietan izango litzateke aldeate komunikatzeko, baina batez be ugalketari lotuta. Nolabait erakusteko, nolako kantu polita, osasuna, gaztea, gauzak ikasteko gaitasuna dauka, egongo hipotetizatuta nahi beste gauza ezaugarri batzun adierazle izango litzatekla, ez? Anuntziatzeko gaitasuna, esan duzuna, ez? Beba ikusi zen baden poraz kantuatu beraz sanonago, ez? Gizakiotan egongo liratek, bi hipotesi egongo lirateke, bat hori, ez, musikalidadea eta musikaren sormena izango litzatekela beste ezaugarri horiek adierazteko erabat edo bide, eta bigarrena izango zen kantuak, eta horrek indar gehiena daukana litzateke, izango zen kantua musikalitateak edo musikalitatea evoluzionatu duela musikak efektu lotesleak dituelako. Binkulatzen gaitu. Eta zuk dantzatu egin duzunen beste pertsonatekin ikustezu derbente, zugandik gertuago sentitunaz. Batez ere sinkronizatu bazarete. Ez pasa sinkronizatu, ez. Eta ikusten badugu, eta batzutan hori zaila da egitea kantu batzukin, musika mota batzukin, baina beti jartzen dut nik kongaren adibidea. Jartzen baduzu jai batean konga bat, eta danok oso simplea dela, eta azkenean jokabideak sinkronizatzen ditugu, eta bukatzen dugu dano, eta adinez berdinetakoak olako rifartxeo batekin, eta sentitzen bestea baino apura gertuago gaudela. Edo kontzertu batetara goiaz, eta ez ezagun batzukin ari gara estribillo bat kantatzen, eta sentitzen zara bat egiten zaitula aldamenerekin. Futbol partidara zoiaz, eta azten zara zure ekiparen kantua besten, eta lotu egiten zaitu. Eta ideia da gure jokabiak sinkronizatzen ditugun, edo sinkronizatzen ditugunean lotura sortzen dela. Edo sinkronizatzeak lotura sortzen duela, ez? Hori ikusten da, pentsatu dezakegun erlazio romantiko baten hasieran. Gaiekin bat basatoz, gertutxoago sentitzen zara. Batek txistea kontatzen dutezu, barregarri aurkitzen bozu, gertutxoago sentitzen gara. Doinua jokot, zu bajo, geizten bozu doinua eta bestea geizten badu, gertuago, horai, ez da kimika bat egoten dela. Kontrakoak ez, de donde vienes manzanas traigo, sabes? Ez du funtzionatu, hori da. Eta musika hori egiteko oso nada, ze baliatzen du ez bakarrik, bi pertsonen arteko efektu lotesle hori ematea, baizik eta taldearen. Eta gauza gutxik lortu dezake hori. De repente talde bat, gauza batean, bat etortea sinkronizatzea. Sinkronizazio hori gertatzen da burmuinan baita ere. Ondak sinkronizatzen dira, hori da. Eta oxitosina jariatzen da.
Eta oxitocina, eta oxitocina, eta dopaminak plazerra, hori barriro egiteko, eta oxitocinak lotu. Interesgarria. Bai, bueno, gainera estudio zientifikoak daude erakusten musika bigunak, melodia bigunak, Barry White eta alakoak oso lagungarri direla egoera egoki bat sortzeko, lasaitasuna bultzatzeko, seguritatea, eta hori harremanak eta ligatzeko nolabait probabilitateak hobetzen ditu asko. Bueno, igual, bai batzutan asoziazio batzuk egon daitezke, eta zuk derrepente musika bat, inguru batekin lotzen bozu, eta hori gizarte baian ematen bada, horrek eraman dezake bi pertsonak nolabaiteko ez dakite examinar mood humore hortan jartera, ez? Behar bada zu jartzen diozu Barry White beste kultura bateko pertsona, eta esango dut ez dakit hau zer dan, izan daiteke, ez? Baina ikusi ekin dana behoi da badaudela estrukturalki universal batzuk edo, ez dakit, gauza universal batzuk, ez? Ikerkuntza transkulturaletan ikusi da jartzen badiozu, jartzen danean umei zuzendako abesti bat, pertsonak gehienek identifikatzen dute hori umeendako kantu bat dela, edo dantzan egiteko, edo egoera religioso batetan, edo ritual batetak lotutako musika dala, ez? Behai pentsatu behar dugu, musika oso aldakorra dela, kultura artetik bestera. Baina barriro, badaude unibertsala hauek, badirudi badaudela. Guztiok identifikatzen ditugu, esatea, musika mota, hau musika da, eta honetarako egina dago. Bueno, eta baita ere agertu daitezke kontzientzia alterazioak musikaren bidez, edo ikusten da... Ulertzen da, eta ritualetan asko erabilizan da. Ritualetan, musikarekin erlazionatuta egin duzuen ikerketa batzutan, batetan ikusi duzuen musikaren garrantzia bikote aukeratzerakoan, zelan izan da? Ikusi aztertu nahi genuna zan, apura lotzen hautespen sexualari edo galtze hautespenari lotutako teoria hau, ez? Ia ondo kantatzeak pertsona bat erakargarriagoa egiten duen, ez? Ze hori oso ez da onartua dagoen gure gizartean, ez? Baina ez da talde batean jotea, grupo batean taldean egitea, erakargarriago egiten zaitula, ez? Eta Euskal Herrian asko gainera, kanto egitea eta ondo kantatzea, gure kulturan oso barruan dago eta oso garrantzia ematen diogu. Bai, eta hori ikustea nahi genuen, ez? Ordenen genuen, azkenean ustot 300 pertsona parte hartu zutela ikerkuntza honetan, galdetegi bat prestatu genuen, eta probat galdetegi honen estruktura izango litzateke, galdeten genuen, ez? Pentsa ezautzen duzula pertsona bat, zein printzipioz edo interesgarri iruten zaizun, ez? Eta bi egoeratan galdetzen duen, interesgarria irutzen zaizun epe motzeko bikote izateko, bikote sexualizateko, eta beste gora bazen epe luzekoa, eskontzeko, denpora asko bizitzeko pertsona honekin, familia bat sortzeko, ez? Ezberdin esan daiteke ze gauzak baloratzen ditugu epe motzerako eta epe luzerako. Eta, pentsa esatu duzula pertsona, erakargarria interesgarri irutzen zaizuna, eta jakiten dozu gizartearen 90% baino inteligentzia bajoagoa duela. Zenbat, ze puntura arte egongo zinateke erakarrita, batetik xera, eta gero, bigarren galdetzen. Eta 90% baino inteligentzia bajoagoa du, 95% erdi puntu bat dago, 95% baino inteligentea, 90%, 99%, eskala batetan. Hau gustatzen jatzu, segun, ez da berdina asko edo neurriaren arabera. Eta galdetzen genuen hori, inteligentziaren dako,
atraktibo fisikoaren dako eta kantatzeko gaitasunerako. Zer nahi genuen esan konparatu esatea, bueno, bai, esan zeke, kantatzea ondo, interesgarri irutiz alzait, baina ze puntu arte, nora alderatuko litzateke hori inteligentziarekin edo atraktibo fisikoarekin. Eta ikusten genuen esan, oso ondo kantatzeak, inteligentea edo oso inteligentea bezain izatea bezain altu puntuatzen zutela. Eta horrek arrindu ginduen. Ze ez dago besta pertzepzio hori izatea horren beste baloratzen dugunik ondo kantatzea. Eta bazirudien baietz. Eta gero ikusi gendun gauza bebai, hori ikusi dute beste herrialde batzutan bebai, inteligentziarekin eta atraktibo fisikoarekin gertatzen dena da, inteligentzia eta atraktibo fisiko hori handitzen da nenean, pertsonaren atraktibo handitu egiten da, baina ja heltzen zanean 170 puntu altuena gutxi gara dago 170 baino inteligenteago edo lirainago izatea. Hortik aurrera ja, jente hasten da puntuazioa jeisten, penalizatzen. Ez dugu hainbeste gure bikote, betirako bikotea inteligenteegia izatea. Hori da. Baina kantuarekin ezen hori ez hori gora eta gora eta zijo. Hor ni ez daukat no tengo chance. Ze benetan familian oso ondo abesten duten ere Anaia Arrebak eta andere ama Izeko eta Osaba eta baina ni ez. Ni berdin. Eta horbe ikusi da badaudela hori, variante genetiko batzuk hori lotuta egongo liratekela. Ez badau, musikalitateak baduela oinarri genetiko bat. Ikusi da bebai badaudela neurona batzuk bakarrik aktibatzen dira kantatzen entzuten dugunean, baina ez izten dugu. Mintzaera antzema entzuten dugunean, ez? Edo ikusi dana da, eukidea txakezuna da afasia, hitz egiteko hizkuntza ulertzeko gaitasuna galdu, baina amusia ez, edo amusia eukita afasia ez? Osea, estruktura asko garunan partekatu egiten dira, baina estatzuk ezberdinak izango lirateke. Eta hor bi konponentekon behar dira, ze ni musika sentitzen dut, osea, dantzatzeko asko sentitzen dut, baina beste gauza bat da, nolabait abestea, eta ondo abestea. Bai, hori da. Ze hor begoan daizteko ritmoa eta bestea da entonazioa. Hor gauza ezberdinak sartuko lirateke. Bai. Musikaltasun hori askotan esaten dute ez da, Mozart edo Prince, edo alako musikari talento izugarrizko euki dutenak ez da, eta batzutan txikiranik. Orduan hor bai diruenez komponente genetiko bat badagoela. Nik esango nuke baietz, bai. Eta nolabait taldekatu ditzakegu, ze askotan baita ere esaten da, beltzak. Niri beltzak egiten duten musika niretzako da nire gustora, hobeena. Beltzak definitu beharko genuke ez, baina erritmoa, soul musikan, rap, hip-hop, alako musiketan eta musikalari beltzetan aurkitzen ditun ritmoak musikak, nirentzako nire gustora hobenak. Esan dezakegu grupo talde etnikoak badauzkatela musikoltasun gehiago edo hori ikerketarik dago? Lehengo, ez? Ze gertatzen da arraza beltzarekin. Arraza beltza dauka munduko anistasun genetikoa handiena. Osea, que genetikoki ezin ditugu... Karo, osea, horregatik ere orokorrean kiroletan ainonak diren, azkenean anistasun horretan izango da, azkarrena, motelena, handiena, txikinena, dana, eta, klaro, egiten bat dizu, kirol espezializatuak, eta azkenean beti goi-mailako kirolan genetika jokatzen du, beti egongo da, genetika egokina duen hori
eta hor sartuko litzateke populazio afrikarretan anistasun hori daukotelako. Ikuspuntu horretatik esatea juntatzea, batzea afrikardanak arrasa bakar batean simplifikazio terriblea da, horregatik arrasen kontuak ez du funtzionatzen, ez? Ze barriro, Afrikan daukozu mundu osoan baino, anistasun gehiago. Pentsaten dugu gero beste munduak arrasak ezberdinak dira, baina genetikoki desde luego ez luke zentzu gehiagirikiko Afrikardanak arrasa batetan sartzen duzu. Baina grupo etnikoki esan dezakezu, hor ja apurat detaile gehiago daukezu, ez? Presizio gehiago. Baina, bueno, bueltatzen apurat zure galderaren oinarrira. Badakit, badazela komponente genetiko batzuk, musikalitateari lotuta, ez dakit hori lotuta dagoen talde etniko bati edo, ez? Baina, egon daiteke, zergatik ez, keniatak izan daitezkeen moduan onenak medio fondo horretan edo, zergatik ez? Baina, desde luego, badakit kulturak asko jotzen duela. Eta adibidez hori ikusten da asko kultura latinoarekin. Hor dituzu jatorri genetikoko edo populazio ezberdinetako pertsonai asko aman komunean dutena da kultura bat eta musikalitate handiko kultura da. Hor saltzan dituzu, genetika ezberdin askotako pertsonak hor sartutak. Orduen, nik uste dut badazela kultura batzuk gehiago landu dutenak musikata eta gaitasun horiek, eta orduen urteten da kultura horiek badutela derrepente harritzen gaitula, euren trebesiak, horretarako. Desde luego ritmoa ez totuzte gehiegi landu dugunik gure kulturan. Behar bada kantua bai, pentsauko nuke baietz, baina ez erritmoa, ez ditugu erritmo oso bereziak, eta ikusi gitar kulturak zenbagaratu duen. Bueno, ni goratzen dut Puerto Ricora jun nintzen lehen aldian hogeita bat urtekin edo harrituta geratu nintzen bertako musika, salsa, merengue alako, eta zelan bizitzen zuten musika, eta oso polita iruditu zitzaidan, eta bueno, gero zorionez ona etorri zen ja Juan Luis Guerrarekin, eta orain bani adibidez reggaetoia kritikak asko jasotzen ditu, baina, bueno, ni baita horren defensailea naiz, ikusten ditut gazteak reggaetoiaren inguruan ondo pasatzen, elkarloturak sozializatzen, eta uste dut sozializatzeko oso musika egokia dela. Gero nik musikaria ez naiz, beraz kalitatean ezin sartu, beraz ezin dute epaile izan horretan, baina, bueno, uste dute niri apurtzuet enbidia ematen dit, zeni gaztean nintzenean, hemen Euskal Roka... Hori falta matazen duen, Euskal Roka gutxio eta gerri gehiago. Eta hortik ez ginen ateratzen, bueno, gero agertzen ziren atzerriko taldeak eta anistasun gehiago agertu zen, baina, bueno, egunerokoa zen ABC. Nator zure ikuspuntarekin, nik ustot, nik reggaetoiari lotuta dauden mezu batzukin ez nator bat ere, bat ez, baina gero egiten diran reggaetoiaren aurka egiten diran kritika asko, gure garaian rockaren aurka egiten ziren. Roka ez da izen, hain musika konparatzen bozu klasikoarekin, hau da beti erritmo berdina, eta rokan ze izan da, bost instrumento, pasau gara, nahiko simplifikazio bat egon da zan hor, bai, eta gero, zelako gauzak esaten zian rokan, besta igual
kritikagarriak baziren. Osa, que, bueno, usteat apurra badala hola reakzionarismo apur bat, esatea, ez, gure gaztetakoa zan ona, eta on gauza berriak txarrak dira, ez? Eta deabruaren musika, eta olako gauza. Aitite, cebolleta. Hori da. Bai, ni atitude horietatik urruntzen saiatzen nasai. Vale. Bueno, elkarrizketa borobiltzeko apurtxo bat, baita ere egiten duzu ikerkuntza, eta minutu gutxi dauzkagu, egiten duzu ikerkuntza, nolabait ekosistemak, nola zaten da berwilding, rewilding, hau da berbazatitzeko, edo ez dakiz da esaten. Euskaz berbazatzea sala, horrek zer, bueno, dakigu alde batetatik hainbeste espezie desagertzen ari dira, 6. extinzioa daukagula eta orain konsenso ikerlarien artean, zientzialen artean nahiko konsensoa dago halako izugarrizko hainbeste espezien desagerpena hori 6. extinzioan egon gaitezkela. Egoera larria da, nolabait berreskuratu behar, bueno, alde batetatik gelditu behar dugu ekosistemen deuzestea, baina beste alde batetatik berreskuratu behar ditugu ekosistemak. Eta hortan zabiltza, azalduko duzu labur zein da egiten duzun berbazatitasun horin oinarria eta helburua. Bai, nire lan handiena beti izan da, eta Mexikon egon ginenean konservazio lanetan enbien, ez? Konservazioaren biologia egiten. Eta haude ikertzen nola espezieak, nola moldatzen diren euren habitaten aldaketei edo habitaten aldaketak nolako eragina duten animali hauei, erronka berri hauei egiteko gaitasunean, ez? Orduan, hori berbazatzeari lotuta natura mantentzearekiko jarrera tradizionala izan da kontserbazioa. Bazen leku batzuk zaintzera, eta hor dago aniztasun hori hola mantenduko dugu, ez? Ikusi dana da ja hori iztala nahikoa, ez? Alde batetik gertatzen da, kontserbatzen ditugun habitat horiek ez direla berez horren aberatzak. Askotan kontserbatzen dugu leku isolatuenetan gizakion gandik urrutien dauden lekuak zaintzen ditugu, edo berez gizakiok esplotatu ez ditugunak. Eta zergatik ez ditugu esplotatu? Askotan ez dutelako horren aberatzak. Pentsatu dezakegu leku oso ederrak ordezan moduan, baina mendipunta da. Eta segin dugu baiarekin, eta azkenean segin dugu humedalekin eta bionastasun handia zuten leku askokin, horrek erabili egin ditugu. Horiek ziren leku onak, horiek ziren aberatzenak. Bueno, orduen, ez da nahikoa konserbatzea, egin behar dituguna da habitatak berreskuratu. Ez? Modu aktibo batetan, hori da. Espezie batzuk berriro sartuz. Eta klar, sortzen da. Eta nola egiten dugu hori? Nola egin dezakegu restaurazio hori? Hemen sortzen da berbazatzearen kontzeptu hau, ez? Eta bi gauza bintzak eki behar dugu kontuan honetarako da. Esaten dugunean, berbazatze, eraman ekosistema bat bere egoera originalera, noiz jartzen dugun originalidade. Osea, noiz da, baina noiz, orain da 200 urte, orain da 300 urte, orain da 400 urte, ez? Eta gaur egungo hemen gure espeziak sortu ziren, azken, ustot izango litzatekela, Pleistozenetik, horren da, 2,5 edo lagutxo gara bera, milioitik aurrera. Eta gure bodu jarri dezakegu referente moduan Pleistozenoaren bukaera, Holozenoaren hasiera, horrein da lan 2,000 urteko barrera hori, ez? Orduan, gizakiok apurat sapiensa sartu horretik, eta, klaro, extinzio bat egon da klimatikoa, baina bebai gizakion eraginagatik. Orduan, joaten bagara atzera begira, nolakoa zen, eta horbe, ez da bai da bat egon daiteke, ze lehio hartzen dugun, ez? Baina, ze animalia zegoen hemen
gizakio hazigin extinzioa, oinagon gaiteke extinzionen gaiurran, baina aurretik alde hasi izan, ez, gizakio megafauna hori galdu egin zen, ez. Ordu hemen zeuden hainbat animalia, zaldiak, zeuden uroak, hor dago eztabaidat bisonten ingurukoa, baina igual ez gara gaur hortan sartuko. Pinguinoak aipatu zenuen, alako pinguinoak bueno, badalde, Europan, ez direna pinguinoak, baina badia pinguinoen nola beteko nitxo ekologikoa beteko luketenak, eta taxonomikoki beste talde batekoa dira, ez? Eta hor paleontologoak, ni baino, horrei buruz paleontologoak hitz egin dezaketen, ni baino asko hobeto. Baina, bueno, hori da ideia hori. Horren animaliak hoiek zeuden, ez? Eta animalia handi hoiek eragin bat zuten. Eta bai karniboro handiak, ez? Ekosisteman. Afrika dan bezalakoa bertan dauden animalian eraginagatik. Orden birbasatzearen filosofiaren ideia da animali horiek ekarri behar ditugu, ez bakarrik animali horiek hemen zeudelako baizik eta zerbitzu nahi baduzu ekologiko batzuk ematen zituztelako. Eraldatu egiten zuten, ez? Zerbitzu ekosistemikoak. Hori da, ez? Eta animali horiek horrek ekarrita eragin positiboa ekiko du kaskada bat ekosistema guztietan. Ze gaur egun dauden espezie hauek evoluzionatu zuten animali horien presentzian. Orduan ekosistema osasuntzu bat behar nahi badugu ondo funtzionatzeko iraganean zeuden pieza horiek behar ditugu. Eta hori da bilatzen duena, eta badago hori proiektu handi bat Espainian, Guadalajaran eta Teruelen dari direnak, Espainia bazia horretan, hortan ez, Rivaldi in Spain eta hauekin kolaberatzen ari gara. Ederto. Bueno, hori da, behar bada beste egun batetarako gaia, ze gainera hor eztabaida dago. Bisonten inguruan, bizanteak ekarri, edo ekarri, eta partikulat idatzi da horren aurkakoa. Behar bada gonbidatu behar ditugu horren aurka eta horren alde daudenak, eta eta elkarrizketa bat, lasaia alako gaiak, itxegin behar, ez da? Eta evidentziarekin, eta... Bale, bukatzeko, Jurgi, beti galdetzen diegu gonbidatuei gure ekotxorrakeriak. Ekotxorrakeriak, bakizu, zer nolako gauzatxoak egiten ditugu gure aztarna ekologikoa edo karbon aztarna jeizteko, eta nola baitzela, zer nolako gauza txikiak errezak egiten dugu gure eguneroko bizitzan, gure impactua jeizteko eta gauzak azten badin bagara konpontzen alako aldaketa txikiak gehituz, eta galdetu nahi dizut zein izango litzateke zurea? Zureak, aipatu izan bat baino gehiago. Aztarnari lotuta nikotxean ez noa inoiz 110 baino aguruago, ez? Ni ez dut horren beste prisek, nire bizitza ez da garrantzitsua, eta ez ditut, ez naz bomberoa. Ez daukazu prisarik, hori lasaitasun hori egin dezaket, hori egin dezaket, ez da, apura lehenago urten da, listo, konpontzen dut. Osake, orduko kilometro duko doz, hori baina gurago ez noa, hori batzutan, baina hori. Eta biganistazari lotuta, orain jarri ditut, ez dakitak izuen, baina txolarreak desagertzen ari da gure hirietatik, ez dutelako janaririk eta ez dutelako nun kabiak jarri. Oin egiten ditugun etxe oso moderno eta lineal hauetan, ezin dute, ez dago toki. Ez da usulorik, ez da... Hori da. Eta orduan egin dudana, hori da, jantokiak jarri, txolarrendako, eta kutsak, abiak, balkoi bat horretako utzi dut, txorien dago. Ederto. Ni nerea botako dut, nik kompostontxi bat daukatetxean, eta gainera biok elkarteak horren inguru daukagu proiektu bat, ekonomia zirkular proiektu bat, oso erreza da kompostontxi bat sortzea,
erostea ez da merkea, baina sortu daiteke konpostontzi bat, zaztarrontzitan edo berziklatzen baldin badituzu kasa batzuk, eta gero zizareak lortu ditzakezu, erosi edo behar bada baserri batetan lortu ditzakezu, eta hortan nabil bermi konpostatzen zizarekin, eta gainera benetan ekosistema interesgarriak sortzen dira, eta guk daukagun zuk zeuk egin mikroskopioekin, hainbeste bizidun, mikrobizidun agertzen dira nire konpostontzian. Eta hori etxean daukazu? Etxean ez du zaintzen, bai, ez du zaintzen, garbia da, eta sortzen den kompost hori, landarentzako super egokia da, ez da sustrato, hori bizirik dago, lur hori, humus hori bizitza dauka, eta landarentzako egokiena da, eta birziklatzen dut, etxeko hondakin organiko asko, kafeko hondakina oso egokia da, eta gero lurzagarren sukaldaritzan sobran diren hondakin organikoak, ez guztiak. Hori zan binotzen, asko... Bai, zitrikoak ez dira egokiak, oliorik ezin dute ze zizareak arnazten dute zalen zehar, eta oliok baldin badaude ezin dute arnaztu, eta, polida da, eta gainera garbia ez du zaintzen, eta interesgarria, baita ere, aztertzeko zelan sortzen dezakezu, alako ekosistema bat zure etxe barruan. Gure baduzu daukat soberan komponenteak alako bat sortzeko, eta zizareak nahi badituzu. Zelandarak badauzkot, osake, listo. Hilebete batzutan, batean daukazu kompostori, eta oso egokia. Jorgi, izan da placer bat, orain dela pillo urte aurkitu ginen Mexikon, gero berra aurkitu gara urte pilota gero hemen, eta benetan posten naz, eta eskerrak eman nahi dizut etortzea gaitik, biologia podcast honetara, elkarrizketa benetan polita, interesgarria, balioagarria izan da, eta beti zaude gonbidatua nahi duzunean itzutzeko. Eskerrik asko. Zuri.